egiteko eta soziabilizatzeko pixkata ekin. Eta bai. Hala, sartuko gira, beraz, aurkezpena pilotariak hor dira, gurekin zireztenak dira biegun, joan hortzegunean finalerdiak elgarrekin segitu ditugu, eta zuk ere berba unai segitu dituzu? Bai, segitu dituzu, bai. Zuzenean hemen ziren, kanalu den? Hemen nintzen, bai. Hemen ziren. Bai. Hala, zuzenean zurekin komentatuko ditugu, beraz, lau pilotari horiek, sortziak hobekiago egan, berriz hori zaren dira, lehenik galtzaileak bat bestearen kontra, eta ondotik finala haundia aukanen dugu. Beraz, unai, zuri itzazen eta zuk nibain hobekiago ezagutzen dituzu, beraz, nor ditugu lau pilotariak finalatipiuntan? Horiz, badugu Iñaki Garralda, Oinamendiko pilotaria, da Iruñako kluba, 22 urte ditu eta Espainiako selekzioaren zat joztuko da Argentinan. Gero atzean badugu Jon Lafargue, Frantziarekin selekzionatua, 21 urte, eta Angeluko klubaren zat jozten dena. Zer nahi du, egun eglerrekin nahiko dira, baina zumetekun berantago berdin bat bestaren kontra hartzen alkoritaike. Gero berdez badugu Osan Alzuet Perugorria, Frantziaren zat selekzionatuak. 17 urte ditu eta urruinan jolasten da. Eta bere atzean badugu Clement Caser, 19 urtekoak, bera preselekzionatua izan da Argentinaren zat, baina ez da hartua izan, eta Baionan jolasten da pilotan. Hala, Xarbanki, berazala aurkezpena egina, zutaz mintzatu gira, zuk ere partida jokatu dituzu, txapelketa hau jokatu duzu, beraz nola bastu da zuretako? Lehen partida ukan dugu... Norekin izan zira barkatu? Peio Armendaritz, Iruñako jokalari bat. Hasian joztu gira Xanti eta Teoren kontra, arroxez direnak, eta galdu dugu 23-23 tola uste dut. Eta bigarren partida ukan dugu Andoni Castera eta Iban Pol Ortizen kontra. Eta lehen mantxera hauzi genuen 23, baina bigarrena galdu 25. Orokorkiare frango horrekatua da, xapelketa pixka bat parte hartu baituzu, nola posto noiz hasi zinezten uda astapenean, aztekan astean hauetan? Selekzioarekin entrenatzen ginen astero behin uda osoan. Eta torneo hasi da bi aste uste dut. Eta aste arte uste egun eta larun batetan joazten ginen. Badugu saia kanaludekin, badu sumet urte heldu girela beti plazerrekin unat. Behar dugu azpimarratu zer lan edera egiten dute Urruñako trebatzaileek eta hemengo elkarteko buruzagiek. Eta bereziki zenbat behar balimada eran, pentsa dut Xalbat Duperu anitza egiten duela eta entzatzen duela animatzea frango untza xapelketa hau. Hori da. Xarbanki, besargiten pixka bat segidan partida untarat eta lehen berdinketa batetan dugu, bat berdin. Zara horiz erranduen bezala unaiek ukanen ditugu aintzinean Iñaki Garralda eta gibilean Jon Lafargue eta parean perdez beraz Osan Alzuet Perugorria eta Clement Caser. Hori da? Bai, hori da bai. Xarbanki. Ze nola pentsatu duzu zirela ikusi ditugu joan ortzegudean bi finalerdiak? Ongi horrekatua zen, ukan dugu Osan eta Clement kontra Xanti eta Teo. Hiru mantxetan irabazigute, oso horrekatua zen. Eta gero ukan genuen Andoni Castera, Iban Pol eta kontra Iñaki eta Jon. Eta bi mantxetan irabazizuten, baina estua zen ara ere bai. Bementean horiek ditugu aintzinean, lehen puntuak egituzte, hastapena balimada ere, eta hiru puntu, hiru eta bat, eta beraz, Unai Garralda ukanen dugu botean. Iñaki Garralda. Iñaki Garralda, barkatu. Iñaki Garralda gurekin zena eta partidaren bukaeran etorri zena gurekin eta piskat komentatzerat. Ez zen hain kontent, galtzen delarik usu hori da? Usu beto joztu zen, mutzetan. Ez zen bere buruaz sobera kontent. Lau eta bat beraz partida hontan eta frango bero dela erran behar da. Hortzen gunean tenure bera zen,
orduan frango gozo zen, baina egun denbora beroa eta zara pilotarientzat ere, pentsu dut. Gero sarentzat ere... Pilotaren aldetik ere, pilota berotzen da ere ez baita Eta gehiago sarea pixkat elastikoagoa da, orduan gehiago atxikitzen da sarean beroarekin. Ados. Eta aritzeko manera ere pixkat desberdina edo efektu gehiago hartzen dut? Baina pixkat kasu egin behar da ez gehiagia atxikitzea. Puntu polita, gaiten duzun bezala, Oxanek eman duena eskuineko alderat eta ezin dutena bildu horiek. Beraz, berdeak berriz hurbiltzen ari, 3 eta 4 finalatipiuntan beraz, beti horiak aintzinean, astapenetik. Ura, botia egin duena. Hain fruntzatu du hor, ez da usu? Ezkertia denez, jesagoa da hori egitea eta sozaila da eramatea bai. Bertu egira ire sartzea, bestela xarean sartzen da. Oxan oino ezkeraz, eta Iñaki entzatu da pilota horren ere maitenat, maleruski falta joan da, eta lehen berdinketa dugu nahi. Bai. Lehen berdinketa beraz lauetan hemen, lau berdin. Horiak entzinan joaren maziren. Eta Oxan beraz botean. Hatik ez du bildua izan. Eta berriz horiak joanen dira berriz aintzineat, pundu txipi batez. 5 eta 4. Gozoki hasten gira, erran ginezake unai. Ez da erdi finaletan bezala. Ez da tentsioa, finala txipi bat da, eta gure sartuko gira emeki partida untarat. Iñaki atakan hor, Usanek untsa defenditzen. Oinak kanendo oino pilota edera Usanek. Ezkerreko murraikin abiadura eman du, eta Iñakik ezin du bildu izan, eta beste berdinketa bat, beraz, bigarrena ukanen dugu 5etan. 5 berdin, horretarazteko, hogoieterat jostatzen zina bi mantxa behar dira irabazi, beraz, lehen biak hogoi, eta azkena beraz hamarretan behar balimaila bat edo bestia nagusitu hirugarrenean. Arazo txipi bat kanaldudeko laguntzaileak teknikalariak entzuten balima gaituzte. Gure irudian ez dugu ikusten, jende ikusten duten pantaila, beraz komentatzeko erretxago horitake, beraz norbait hubitzen albalitz, hubekeago izan behar diteke guretako. Entzatko gira, zuzenezkoa komentatzerat hor. Aquí, itzulian, eta heldu da, baina maganan gainirat. Zeila zen ikusi zen hori unai etzela erretxa. Eta ez dute ereman ahal izan. Eta huriak berriz aintzina joiten. Mementoan... Estua da, bai. Mementoan bi berdinketa, baina huriak beti aintzinean astapenetik alere. 6 eta 5 beraz. Kasu, untsa emana hor, ezkerretik eskuineko aldeak perdeak frango urruntziren eta horren buru ez dute piluta hoi bildu izan. Eta berriz huriak aintzina joiten 7 eta 5. Kasu... hauen hoztuko suzenean joan da sarerat. Eta beraz, falta. Eta berriz... Uste dut ikutu dela kantiona, diku ona da horrendik. Ez du ikutu sarea uste dut. Uste nuen sarea dientzela, ez dut untsa ikusi gehan, beraz, perdea da. Perdea da eta beraz, perdeak berriz urbiltzen, 7 eta 6. Baina hor...
Iñaki entxatu da abiadura emaitea eta eskuineko paretaikin, baina horrene txaparen aldea joan da. Eta ala, eskustartak behar ba entzuten dituzue, hor dugu hirugarren berdinketa. Zazpietan berdin dira bi ekipak, horrekatua dela aipatu ginuen bai xapelketa, bai partida hau ere ikusten dugu horrekatua dela. Eta momentuan, hiru berdinketa egin duzte lau pilotariek. Sartu da Pumpelaster, ez da erretz Pumpelaster. Ez da lehenago edo geroago, me Pumpelaster zaila da pixka. Eta baina, Oxanek egan behar da, badituela bi besoak. Bai. Ezkertia da, baina eskuin oso polita badu bai. Ez du ere mala izan, eta beraz berriz horiak entzinen ditugu 8 eta 7 lehen txandan untan. Kasu, ez da sartu, gibea egiten da. Ale, Iñaki sartzen ahalko da. Gaineko marra hau ongitu du. Hala, Oxan behar lehen finalerdien ikusi ginuen gehiago sartzen zela partidan, behar sobera. Erraitan ginuen hortzen Beñat Larretxekin, gaztea da, nahi du urruñara izanki, bera nahi du gauza ederrak erakutsi eta nahi du untsa egin. Behar gaztetasuna ere, behar sobera egiten zuen, eta hor pixkat gutxiago sartzen da, du, zer diozu? Bai, gero, sartzen denean ikusten da beti azeleratzen du pilota eta... Bai. Hala, eta horiak beti aintzinan, naiz eta perdeak ez diren urgun, puntu batetan baitira, 9 eta 8. Sartu da hor. Garrala. Usti duatik Jon Lafargi pilota hoi, eta Oxanek ezin bilua izan pilota hoi. Eta beraz, huri izanen da begiz, eta lehen amarkadan, huriak panzartzen dina intzinean. Partida erritxutan, txandaren erritxutan hobekiago egan. Dena ere hon. Ez, Iñaki Garrala abiatuko da botatzera eta... Eta botean, lehen botean du, sartzen duena, ez dut markatu, ez du? Lehen edo bigarrena. Sartzen zuen. Zakit. Behar, beste berri bat, ez dut denak markatzen egeran, eta... Brek, tipi bat errangin izakez, eta mementoan beti bi pundutan izan dira, hor hiru punduen antzina dute horiek. Partida hori no luze da. Pilota edera, untsa intzinatzen da Kleban Kazen. Kazen bai? Bai. Pilota edera aukaren duena hori nu, hor Jon Lafargek. Aldiuntan Kleban Kazen izanen da. Ez da sartu hor Oxan. Untsa Oxan defentzan hor. Sofritze dute ala berdeke, mementoan duridu... Armeia, pilotan ikasik gainen zen. Lagunak dira, elgarrekin, denak elgarre dutela. Eta punit bat ikusi duguna. Baina berriro, hori izanen da hau. 12 garrena. 12 eta 8 beraz. Garralak hartzen du behar den denbora, berriz abiatzeko botatzerat. Fusen, kasu hau, eskuintzen, ustunen behar ezkerrean zela falta ditekiteko, baina ez da holako hori gertatu. Bien artean, untsa dukotua zen hori, bi artean ez dakit norena zen hori, haintzinenekoa, gibelekoarena? Piskat gibelekoarena aurreratu behar zen, piskat, nire ustez, bien artean bai. Hala, behar dira mintzatu, importanta da. Importanta da bai. Beharrekin mintzatzia. Gibela joanen da pilota hau.
Gibelen arteko lehia ikusten dugu hor. Ula. Kantoia, behinan ateratu da. Bai. Ula! Falta hor Kleman Kazenek, Bai. zekita. Ez du askotan hori egiten ez. Bai. Peinat Larretxek egiten zuen bezala hor zigunean zure lekunean zen, behar ba, bi gauza ukan ditugu gogoan. Eta ezin du autotu bien gertian zer egin behar zuen. Bai. Hala, hori Gibelian, zaila hori. eta Klemanentzat zeila zen. Eta ezin du eman ahal izan, eta horiak entzina hartzen da Bai. ere. Bai, emeretzi Bai, esko da bai. zazpi berdin ziren, eta 14 joan dira, naiz eta bestek bakarrik 2 puntu egin zuzten. 14 eta 9, opzio bat hartzen dute lehen txanda hontan. Eta bote berri bat hor sartu duena Bai. Iñakik. Zama 5. puntua izanen da. Partida frango fiti egiten da mementoan. Bai, Ez ba, ez dugu nuen ikusi uste, puntu luzerik edo hola mementoan. Ez. Dugu berotasuna ere ez dela Bai, gero. jokoaren alde. Baina joko frango fiti joiten dena eta puntuak frango motzak ere. Untsa hori Iñakik egala defentsan, guztien du Iñakik Jon Lafargi Zero. pilota hoi. Ongi. Eta huriak beti atakan, Bai, Mugu atxikitzen dute eta min egiten dute perdeak defentsan hor ere. bai. Eta hor aldi bat berriz hori Klemanek amor Ba, gero eman defentsan behar. zenean, zeila da behiz atakan Bai. jotea bai. Eta 16. Puntua eta berdeak eduriz kokatua dira bederatzitan, Bai, Eta osan altzuet. falta bai. Falta sakea. Bai, ez da uso ikusten, binen, alde honetan arribatu dira txanda erdira, beraz 10. Puntua egin dute, beraz 10 eta 16. Eta bortean beraz osan altzuet Perugorria. Soentzin horretan, binen horretan defentsan oino Iñaki Bai. Geralda libat berriz, berriro. Osan ez da sartzen hortzen Ez. duzen bat hori duritzen da, eta motxelago egiten ala pilota hori utzi du pasatzerat. Bai, ez da bai. Hortzen duen sobera egiten zuen, eta hor ez dakit. Presa behar ba. Hala, Eta bero ere behar ba ezeki. edo behar bat pesten du batzu urruñako pestetan ere, ez? Hala elgarrekin zinezten. Ez. Zinezen elgarrekin, ez? Ez dut Zu egin. pestan zinen? Ez, atu da ez. ere. Gaur gauean. Hala. Zaila bai hori. Ezin du eman alizan eta puntu berri bat 17. Hurientzat, 17 eta 10. 11 bai. 11 barkatu bai. Eta garaipenari hurbiltzen ari dira. Hai, Huriak garaipena edo lehen txandaren garaipena bederen. Gauza bat jakin dutena joan dena hortzigunean behinak Larretxekin. Xapelkete honetan bada berizaitasun bat, egan dugu txandaka hartzen aldera. bai, Eta lehen mutxuko partidetan uste dut bakarrik 2 txanda egiten ziren. bai. Eta etzen 3. txanda bat. Ez, egiten zuzen puntuen arabera egin dute saikamendu bat. Ados, Da ez partidak berantatzeko. ados, hor bai. Eta dena joazteko orduan, bai, egite uste 2 mantxa. Beraz, punduetan, Bai, bola. gauza berizia, lehen bai. aldia da, entzuten dutela pilota parti batean, egiten aldela Bai, irabazdunik gabe kasik. bai, Punduetan trenkatzen dako. bai. Hala, behan artean huriak segitzen dute beren bidea, eta heme 8. Pundua egin dute, Tiempo uste dut. heme 8, eta 11. Hala, bakotxak gaituen zuten bezala, hala, bakotxak badute dretsu pausa batetarat. Beraz,
Hala, pausa bat beraz lau pilotiak hartuko dutena. Azken puntuetako hala, guretetako pausaino bat ere, errandugu hala, bero egiten zuela, kanpana txaldeuntan kasiko 35 gradu egiten zituen. Bai. Barneko aldean, kostaldeuntan pizkat gutiago, minan hala, pilotanarien dako ere, trinket barrian usu bero egiten du olako horietan, eta xapa egoiten da. Eta normalden bezala, beraz, pausaino bat hartzen dute lau pilotariek, nahiz eta bitxanden artean ere hartuko duten, minan hor ere bakotxak, ekipa bakotxak badu baten dretsua hori da. Bai, mantxa bakoitzan badute pausa baten autua be. Hala, eta Iñaki beraz joan berriz joan botatzerat, hemezortzigaren puntuaren zat. Faltaino bat Kleman Kazenek egin duena, hor bildu da pilota horren. Bai, gero hartu zuen nire ustez. Bai, sobera sartu da. Bai. Eta azken puntua beraz, hemeretzi garrena txandaguntan horientzat. Astapenena frango tinko zen, hor... Bai, joan dira... Bigarren abardakada untan, gehiago izan dira. Hala, zuzenean segitu dute azken puntua txanda hau egin duten bezala. Eta beraz, hogoi eta hamika bururatzen da. Beraz, segitan hartuko dute beste pausali bat, normalen bezala. Bai. Eta berrezinen dira, beraz, trinketuntarat sumit denboraren buruan. Hala, beraz, aipatzen ginoen Argentina, beraz, argubiltzen ari da, noiz abiatu behar zilizte, ondoko egunetan abiatu behar zilizte? Igande, ostilal gauean abiatzen gira, ondarribin. Badugu egazkina selekzionatu guziekin. Eta badugu egazkin bat Madrid arte, eta gero Madriden badugu Buenos Aires arte. Eta gero autobusez joaten gira Venado Tuerto. Hirirat. Hiria hundia da? Bai, hundia da, bai. Bos. 40.000 uste dut biztanle edo utzi gora bera. Eta programa zehazki ezagutzen da zer izanen den? Bai, igandean uste dut ari garela Argentinaren kontra. Gero astelenean Uruguayen kontra. Aste artean Euskadi kontra eta aste azkenean Espainiaren kontra bai. Eta gero ostegun pausa. Eta gero ostialtararun bat uste dut edo finalak joztuko gira bai. Mentoan ez dakizuen nor hariko lehen zuzenki, zenta xarean berean somat zilizte? Lau hartuak gira bai. Eta lauetarik, bi haintzinari bi gibeleko pentsu dut? Bai. Eta ekipak ez dituzue oino ezagutzen, ikusiz besten araberan, trebatzailea. Trebatzailea bi hitz, nor duzue? Bruno Driole. Bruno Driole, ezaguna dena, eta hortzegunean ere hemen zena, gaula azpi hortan. Eta biztan da, Angeluaga? Bai, Angeluaga, bai. Angeluaga. Aspaldian ezagutzen duena bai xarea, bai jokokak bia ere, beraz... Azkarra da, bai. Bera ere hori izanen dela, beraz zuen sustengatzeko. Ez aipatugu dugu xarea, ez da xarea bakarrik, badira zumit modalitate desberdin? Okunean? Argentinan. Bai, bada para goma, mutiko eta neskentzat, gero bada para korta mutikoentzat, eta eskuska individuala eta bi kontra bi, bai. Eta horotarat zumat pilotari jo meharazk zirezte? 30 bat inguru, bai. Gehi trebatzaileak eta hala. Aipatu dugu pilota, baina harat joiten eta baduze beste momenturik ere bekistaturik behar bat piskat bisitatzeko edo turismoa egiteko? Edo pestiteko, hori gero ikusiko da, emaitzen arabera. Ikusiko dugu, bai. Eta turismorik ez duzu egunik edo hola bereziak ez dakizu egin. Segituko duzu mugimendua. Bai, hori da. Xabanki, hala, beraz pilotariak ere ikusten duzu, beraz berriz diten girela kantxarat. Beraz, aipatzen ginituen munduko sepelketako goita hiru urte espetikakoak. Eta beraz partida honetan, horko lauetarik hiruk parte hartuko dutela. Hori da bai. Biek Frantziaren kondu eta
Iñaki Garrela, beraz, Espainiako selekzioaren kondu. Bai. Hala, heldu giten guai hundengo xapelketaratzen eta bigarren txanda hasia dute deia lau pilotariek. Hala, joitaraziko dugu beraz horiek joan dutela lehen txanda frango erreski hogoi eta hameka. Eta ikusiko segertatuko den bigarrenean. Eta hasteko untsa hasten dute. Bai, untsa hasi dira, bai. Untsa hasten dute, zenta berriz aintzina hasten dira lehen pundu eginez. Bai. Iñaki Garrala beraz zunirudian botatzen. Falta, bai. Falterdi, ezkerreko alderat jo egiten eta beraz berriz aukera, berriz jo egiteko pundu hori. Pailea da Bruno Riola. Bai, pailea da, bai. Enuen ikusia zenta gure azpieko aldean zen, eta Bruno Riola ipatzen ginuena, beraz Frantziako hautakadak eginen duena eta trebatzailea, beraz argentinerat joanen dira, beraz zuekin ere ondoko hastean, beraz. Bai. Lehen berdinketa dugu, beraz, bigarren txanda untan, bat berdin, beraz. Eta alde beraz, osan zuet perigurria abiatuko dira botatzerat. Defentsan zen, ezkerra zartu du, ezkerra da erreten zuen bezala, behin hor... Hor txatu du nire ustez, piskat gehiagi. Somera bukatu du, eta beraz berriz hori izanen da... Bentuan, perdeak ez dira sekulan haintzien izan, Bai? Beti gibiletik izan dira, bai? Noten arabera, bai? Betzen arabera, bai? Pilotatzara hor zuena Jon Lafargek eta Maleuski ez du bildu izan, beti efetuak hainitzen hartzen du pilotan, sarean, alabainan abiadura handia baita. Eta bi berdin beraz. Usten duzu beraz horbiletik osan altzuet abiatzeat botatzerat. Motza, untxa kausitua, xarranki kausitua. Konfientzia emanen dako behar ba osani, nahiz eta lehen txandan ez dugu biziki ikusi, negustuko hasteko. Horako pundu batek, ikusiko duzu abiadura emekian, beraz. Eskimonta bildu du, eta ezin dute bildu alizan. Bi eta hiru beraz. Zaila hori. Zaila beti. Gibidean pilota honen eramaiteko Kleman Kazenentzat. Eta beste berdinketa bat oino hiruetan. Hiru pundu eta hiru berdinketa. Bigarren txanda honetan. Hitzen maiten du behar ba tinkoago izanen dela, ikusiko dugu hori. Iñaki Garrala beraz botean. Eskuineko alderat, eskuntana eta aintzin sartu da. Kleman Kazen, berba utzi beharko zuen itzultzerat, pilota hori? Nire ustez ongi zen airez, baina eskapatu zaio gero bai, hartzen alda gero, baina lehenik berdin da bai. Nahi duzun bezala. Eta aldi bat berriro horiak aintzinean, lau eta hiru. Hainak egartzen bere denbora, bihatzeko botatzerat. Paretekin Kleman Kazen. Zer gaiten du Riolek, esegitzen du joko. Dudan nintzen, doblatu zuenez. Eta nekiziak biztan dena pilota horrein biltzeko Jon Lafargentzat, eta jendeak txaloka, pundu pulita ikusi duguna hor. Hala, eta berdinketa oinu, lau pundutan, biak berdi, bi ekipak berdin dira. Finala tipiuntan segitzen gaituzu beraz urruñatik, iturbidea trinketetik. Eta lehen aldikotz, perdiak aintzien ditugu. Pundu bat balimada ere, dena ere hon. Koia pixka baten maiteko, goiteraztiko dautzu eta lehen txanda galdu dutela. Beraz, behar luketera atxurutuki hau irabazi, nahi badute hirugarren azken txanda bat egin. Osan altzuet botean, eskuineko paretaikin, sartzen da untsa Jon Lafarga, baina falta egin du. Eta 6. pundua beraz perdentzat
6-4. Baina eskuineko paretaikin itzulian, baina nintan, untxara mandu Jon Lafargek, ez? Goregi, bai. Goregi, bai, uste. Untxa bilua zuela, baina Mariuski magaren gaineko aldera joan da. Eta, zilo txipibak etekin duten aliuntan berdeek, 7 eta 4, 4 berdin ziren. 2 puntu segidan egintuzte, eta segidan ibatzen da botatzera, eta Osan altzuet. Hore, nekeziak hor... Akolatua zen pilota hor, piskat zela zen hartzea. Duda, sagaraziko dakote Jon Lafargi. 8 pundua, 8 eta 4. Ikerentxan da untan ere pundu frango motzak, Bai, sakean... Bai. Hau heldu da, atik... Eta... Ezkerraz hartu du Osan altzuetek, baina ezkerreko marraren gaineko aldeat eskapatu dako. Eta beraz horrek maiten dakote horiek berriz partidarat diteko parada. Osan beraz, irudian ikusten duzuena hor. Hau batik xuxen, erretxago izanen da hunen biltzeko Kleban Kazenentzat. Osanek sartzen da, bergain hartzen du partida hau, pundu hau. Leontan Iñaki sartzen da, ez da zuzenean sartzen da, segitzen du punduak. Kasu. Dudaukan du, baina heltzen da aleri. Osanek zer eginen du hor. Ezkerraz eskuineko paretaikin. Ionek ere maiten. Ona zen. Beharrietan, beharriak horretarazten dugu, sarian onak direla. Zegertatu da, ez dakit. Teorian ona edo falta zen. Denak Bruno Drieleri buruz joiten dira, abiadura emekean, zertzen ote biota hoi. Ona, iruditzen zait. Bai, beharrien, nostuko ere. Duda bat ukan dute. Eta zer gaiten du Bruno Driolek, bai, duriz bederatzigarren pundua berdentzat, beraz berde izan da, 9 eta 5. Itzulian Jon Lafarga, benan ez da heldu. Ez da heldu eta pundu berri bat, 10garrena, beraz 10 eta 5 txanda hontan. Bai. Lau berdin ziren, eta hor, diferentzia egiten dute, eta baitez bada punde luzerik edo punduko gorrik, baina txuku, beren ziloa egiten dute berdek. Bai. Osan, nostro gehiago ikusten dena, aleria, gerrentzat dauntan, bai. Diferentzia ikusten da, egiten dutela berdek, horren ondorioz. Kleman Kastenek laguntzen untsa, Kazenek laguntzen untsa. Falta. Falta. Beharritik eskapatu da eta eskuineko alderat, magaren gaineko alderat joan da pilota hoi. Beraz... Tu politza horrein. Hamika egin duzte, lehen txandan bezen bat. Eta pentsu dut nahiako dutela oino urgunago joan berdek. Fanda zuzenean. Eta pundu berri bat, 12garrena, 12 eta 5. Ongi joan dira hor, bai. Iñaki Gerala ikusten duzuena irudian hor. Pilota hori falta eman duena. Osan beti konzentraturik, bote horren maiteko. Diferentzia egin dute, beharko dute... Zela zen hori. Eman du. Justu opulita. Espektakulara. Iñaki haintzin hortan, untsa defentsan
Osanek azpian da, beraz, ona da. Osan oinu sartzen ezkerraz, defentsan. Kasu hemen, bai, itzulian hartu beharko du Kleman Kasainek. Inaki aintzin hortan. Zuzenean. Zuzenean emaiten Jon Lafargek pilota hoi. Bai. Lehen txandan denak esartzen zazkoten, baina hor nekezia gehiago horientzat, eta pentsu dut berba horiek galegin dutela pausa hori. Bai, justaz, bai. Lehen bezala ikusten dute emaitza eridakotela urruntzen, beraz nahi dute mostura batekin perden abiadura hortan. Trebatzaileak nor ditugu hor gorriz? Gorriz Espainiako selekzio nadorea uste dut. Eta hor Xuriz. Bera ere joan behar da Argentinat? Bai, haritu da torneoan, baina zauritu da. Hor katian, orduan berekinak jandio beto dela ez jorasteko torneoa mundialentzat hobeto izateko bai. Hala, aipatu dugu, beraz, aktualitatean dugula munduko xapelketa, eta gero ukanen dugu eskolegiko xapelketa ere ukanen duzu hemen handik etorri hor duko, ala, sumeta aste bat duzu ere... Ez dakit, nire ustez ukango dugu aste bat, edo bi pausa eta gero asko gira. Eta usaiako igutik da, la piskatu eskalatu da xapelgo horien gatik? Uste joan den urtean, urri hasean hasi ginen. Orduan, ez dut uste asko deskaratuko dola ez. Eskolegiko xapelketa, jukatzen duzuna hemen Urruñako ekiparekin, pentsu dut? Bigarren mailan bai. Ados. Lehen aldia bigarren mailan jukatzen duzula? Ez, egin nuen joan den urtean hasi berri den batekin. Eta bon, ongi zen. Eta orduan hor ingo teorekin bigarren mailan bai. Eta gero Frantziako xapelketa? Bai, hori da hor otsaila martxoa eta pirilan bai. Hala, usu sarreko pilotariak jokatzen dute joko garbian ere, zuk ere jokatzen duzu? Bai, ni eskuskan ari nintzen txikitan. Ados? Eta ez inoiz aritu joko garbien ez. Eta eskuska utzi duzu, beraz? Bai, ez nintzen oso ona eta nire urtekoak ez ziren asko urruinean, orduan sarrean hasi naiz bai. Eta eduriz hautu hona egin duzu, eta nintzen ziren munduko xapelketarat, eta ez duzu dolurik eskuska utzirik, beraz? Ez, ere ez. Hale, heldugira beraz finala tipi ehuntarat berriz, eta horiak puntu bat egin dute, beraz 6 garrena izanen da, 6 eta 13, beraz 7 puntu gintuzte berdintzeko eta beste 7 puntu txanda honen maiteko perdentzat. Hale, osan eru da bere lagunaren, bere lagunaren laguntzerat eta zoen untsa lagundu du, zenta abiadura haundi bat emandako eskuineko eskin motzarekin, eta pilota joan da ezkerreko kantiederat lehertzerat. Puntu berri baten egiteko 14 garrena, 14 eta 6. Falter dizen? Ez, dut ikuti. Ez, 15 garrena puntua perdentzat. Egeski egiten dira, iruriz pausak ez dakote honik egin horiek, zenta perdek segitzen dute beren seria hasi alzuten bezala pausa aintzin. Genea, pilotai hutsekin duena Jon Lafargek taulatik ateratzean. Pumpek ez dakit huntsekin dakonez alazer, baina dena den ez du hunki ahal izan. Eta perdek segitzen aintzina. Ez dakit horientzan nunden atera bidea, zoztuko unai, zerbait behar litake kanbiatu edola, minena. Ez dakit. Osan sartzearekin mine egiten du eta... Garba pixkat itzuli gehiago eta atzean jolastu, ezkerrean. Ez dakit, gero biak osonak dira. Eta txuku, segitzen aintzina, 17 garren pundua, 17 eta 6, horretar azten datzuet, lau berdin zirela hori, no? Lau punduetan, lau berdinik eta egituzte, benan gero, perdeak joan dina erreski aintzinerat, baina badakiku, xarea fite joetan aldera eta jokoa itzultzen aldera, baina mementoan ez dugu ikusten zek dudatzen arazten dituen perdeak.
polita bai. Hori ze pundua egin duena hor Osanek, baginekien gauza ederrak egiten altzituela. Eta horari berriz erakutsi du zinez gestu eder bat. Eta abiadura emi, ikusiko duzu abiadura emikian, ze pilote eman duena. Eta Iñakik ezin duela bildua ala izan. Hemezortzi dena, deia. Unai, fiti egiten da, hemezortzi eta 6. Libererat hor Kleban Kaseni buruz. Ion txartzen. Osean txartzen aliuntan ezkerraz. Kasu hemen, bai, untxarra maiten Kleban Kasenek pilota hoi. Osean, ez da txartzen. Kasu abiadura. Kleban Kasenek ere, falta egin duatik. Kleban Kasenek ere, falta guti bigarren txanda honetan. Bai, ongi ari da, bai. Atxikitzen du Gibel horretik eta ontsa atxikitzen du pundua eta partida. Aliuntan atik hori izanen da, zazpigarrena, zazpi eta hemezortzi deia, bi txantxo txipi faltatzen dakote berdintzeko txanda bat berdin eta hirugarren txanda baten egiteko aukera aukeiteko. Kasukiotai, bai, niko aliantzen. Iñakik ere hartzen bere gain jokoa. Txatzeko harrotzera eta punduen txeka duitea, pumpatzera eta ez. Untza defenditu Osanek, kasu defentsan izan dira horiak. Paretaekin, bai, pilota lehertzen da, Untsa ikusia zinuen, unai, pilota bai ezkerreko paretaekin joan da lehertzera eta eskuineko xoko hortarat eta nik eziak. Istala ikutu du gainera bai, donk. Zortzigarrena horientzat, zortzi eta beti hemezortzi perdeentzat, Osan eta Klemanentzat. Primo Triole joanen da, piskat xukatzerat, eta izerdia handugu ostean ere biziki bero dela, biztan dena botatzen direlarik, izerdia ere badela lurrean, beraz, txukatzera joiten da, ez diten minar lau pilotariek. Berriz prest dira, lau pilotaria barrian dira, eta Iñaki abiatuko da botatzera eta Xuxen. Osanek eskuineko paretaikin. Aliuntan usten du Kleban Kasani. Eta Kleban Kasanek falta bat, hori? Bai. Urrundira huriak, bederatzi bali madute ere. Oino antzua hondi bat dute perdek. Abiadura emekean. Eta pilotai. Utsekin duena, bale uski. Jamardak Kleban eskuina da gehiago. Bai, eskuina da, bai. Oso nahirez ezkeraz, pilote eman duena lau edo bosgarren sarean zen, eta ezkeraz ere eman du eskuineko eskin motzari buruz. Ez du borsatu gainera. Gozoa. Idurudu erretxeta da, hori egiteko. Hemendik erretxako. Bai. Eta 19. pundua azkena perdentzat eta berdintzeko beraz mantxa bat berdin. Eta erran bezen fite egin dute perdek. Lehen txanda, bigarren txanda barkatu hogoi eta behatzi, beraz aldiuntan perdentzat izan da, lehena galdu zuten hogoi eta hamika, bigarrena erreski irabazi dute, aire-zaire, eta pausaino bat hartuko dute lau pilotariek, trebatzailearen ikusteat joanen, artean ikusiko ditugu, pentsu dut azken txanda untako pundu batzu, eta ikusten duzuen bezala hirugarren txanda bat beharko da, eta zu bat punduri izanen da? 10 puntu. 10 punduri, eta punduak frango fite joaiten ziren hor, eta frango tinkoak, frango abiadura hondian, eta frango laburak ziren, eta hor txanda ere laburra izanen da, beraz kasu fite joanen da. Fite sartu behar da hor, azken mantxan, ustela fite eskapatzen da. Publikoa hurbildua hunara eta bainan, aniz gazte ere, normalen bezala, zenta xapelketa honetan bereziki gazteak dira, denek hogeita... Hogeita hiru baino gutxiago. Hogeita hiru ez baina petik dituzue denek.
Ez izan da, lagunak eta familiak etortzen dira, bereziki finala untarat, eta egun Urruñako finalak pestak izanki ere, jende gehiago, asteburua. Bai. Hala, abiadura emekian, beraz, azken txanda untako pundu batzu. Hor, Jon Lafargekin irudian. Eta, osan altzuet, beraz, hala, gehiago bere gain hartu du Bai. partida hau, eta segidan ikusi da. Bai, Emaitzan ere... Ikusten da hartzen duenean bere kontuan partida, bai. Untsan eurtzen du. Bai. Finalerdian behar ba, hainit txartzen zen sobera erran ginezake, baina hor, untsa hain hona badaki atxikitzen du. Horretarazten dautzuet, haintzin partida dugula, eta ondotik finala haundia segituko dugula, jonden hortzeguneko 2 irabazdunekin. Egon zirezte gurekin zabaluko dugu partida hau ere zuzenean, hemen iturbide trinketuntarik. Ez dira finalerdiak, baina finalak dira, finalak. Finala tipia balimada ere. Eta ondotik beraz... Horientzat sakea uste dut. Bai, berriz durua botatu du, baina hirugarren txanda bat badelarik. Eta hori izanen da, eta importanta da, osten erreten zinuen unai fite joiten dela hirugarren mantxa hau, beraz bete anteila da, botearekin hastea. Abiatuko da botatzerat Iñaki Gerralla lehuntan. Ze pilota eman duena hor estimeko alderat, hurbildu da Klemanka zen, baina ezin du eman izan. Eta beraz lehen pundua, hori izanen da. Espaldi ez zirela aintzinen izanak, lehen pundua hori, bat eta 0, hamari errepikatzen hau zuet. Eta zuzenean joan da asalerat. Beraz, bigarren pundua ere hori jendako izanen da, 2 eta 0. Gogo handirekin abiatzen Iñaki Gerralla, ikusi ginuen mintzatu zelarik final erdietarik, final erdietarik landa barkatu aniz gogo baduela aritzeko, aldeko aniz pilotarien bezala, eta nahikeria haundi badutela. Bai, nafartarrak bai askotan. Odol beroa dute. Bai, badute nahikeria eta entzuten zen ere mintzatzen zilelarik. Hale, perdeak aldu dira azken txanda untarat, bat eta 2. Zaila hori. Zaila zen errandu zuen bezala, Iñakik utzi du pilota hori pasatzerat, baina jorendako kibilean zailtasunak, eta lehen berdinketa, hirugarren txanda untan, 2 berdin. Hale, orotarat berdin dira, beraz, 4 pilotariak, txanda bat bakotxak, eta 2 berdin azken txanda untan. Abrino triole joan da sukatzerat, izerdia oino, eta berriz abiatuko da botatzerat, beraz, Osan altzuet Perugurria. Eta arduzue beraz, Osan laguna, Klemanka zean irudian. Hora, aluen bezala hartu du, baina Euski ez da mugurat alu, eta pundu berri bat beraz perdentzat, hirugarrena, 3 eta 1. Eskuineko paretaekin itzulia eginez, baina untsa bildu du pilota hau Jon Lafargek. Eta sartu Iñaki, utzi du pilota hori Joni. Aliuntan oino Jon Lafarg aintzinatuz. Aintzulian bitzen alko du, aintzin hortan.
Osanek. Kasu, bai, ez da helduko. Ez da helduko. Labur egi zuen hor Kleman Kazenek pilota hoi. Ala, Klemanek ez dako, ez da mujuraino heldu. Eta hiru berdin beraz, berdinketa berri bat. Hirugarren eta azken txanda honetan. Kasu, hamari da, fite joiten alda. Eta pundu guziak importantak izanen dira, mendigoiti. Iñaki gerralda botean beraz. Iñaki oino entzin hortan. Iñaki sartzen oino abiadura emitiko ben hor da horxan. Hor da, eta heludako pilota berriz. Domaia. Domaia zuzenean sartu du, bai, badaki, nahi du bere buruari. Eta aintzina joiten dira, beraz, huriak aldiuntan 4 eta 3, huriak aintzinean. Usi duzu, beraz, zuzenean joan dela sarerat pilota hoi. Eta beraz, hurientzat izanen da. Eta Iñaki gerralda botean. Eskuineko pareta hori zulian, amor eman du, beti... Gero, kristala ikutzean, piskatzaila da. Halako amor eman du, ez da ateratu murutik pilota hoi. Eta ezin du eraman ahal izan, eta pundu berri bat beraz hurientzat, 5. 5 eta 3. Ale, 5 pundu hori eramaiteko finala tipia hurientzat. Piko. Segidan, 6. bat ere egin dute, 6 eta 3, kasu perdentzat beharko dute jatzartu. Bai. Usanek, Usanen gain izanen da. Ekoa bere gain hartzea gehiago, 2. txandan Shermanki irakutsi duena. Kasu, kokatu da, sarean zen? Bai. Sarean zen, beraz horrek egan nahi du. Aldiuntan, perde izanen dela. Etenak ere txaluka, gazteak txaluka. 4 eta 6, berriz partidan txartzen perdeak. Eta osean joiten segidan botatzerat. Kasu pilota itzultzen da, eta untxarera maiten Klemanek. Horren gainerat ezkerraz. Kasu, ateratuko da, osen bai hor da hotxan. Punduek gehiago irauten dute, zena atentzioa, astapien ez bain ginoen nintzen, orain agatik, hor gira, barnean gira unai, Bai. Kasu usan, ezkerreko paretaikin itzulia, mehan untxarra maitean Jonek. Eta horregatik, horientzat izanen da 7. pundua, 7 eta 4. 3 pundu baizik ere maiteko finala hau, eta 3 pundu, ez dira hori urrun, berdintzeko. Kasu, dudaukandu nola hartu da zuen Klemanek. Destu edera, horrela kutsi duena Jon Lafargek. Hor da, Iñaki ere defentsan. Ez dute utzi nahi hor, Bakite importante dela pundu hau. Eki bilean, usten du itzultzera Jon Lafargek. Eskuineko, Azkarra, bai. Bizikifite eman zuen eskuineko paretaikin pilota hoi. Eta usan bere gaindeat jindako pilota hoi. Ez da eskifite baztertu eta Maleruski ez du eman lara izan. Abiadura emekian ikusiko dugu pilota hoi. Bere gaindeat jindakola. Eta Maleruski ezin duela ere eman. Eta 8. pundua dugu, 2 pundu besterik ez. Ere maiteko finala tipia hurientzat. Iñaki eta Jonentzat. Eta Iñaki, giro gantxandan egiten alute pausarik, unai? Bai, uste dut baiaz, bai. Iñaki ez da hortarik ari, nahi du jokoa Ito eta Hil albezen fite trenkatzeko partida hau. Osan, Gibelian Klemanek atxikitzen. Iñaki sartzen ere. Eta
Ale, oino Jon sartzen. Ale, bizi da oino. Damaia. Pausatua zuen eskuineko alderat. Hala. Jostatzen dira ere, diskantzako partida bat da, baina zinez gauza purita zen hor, baina Riaduren Mikian hor ere pausatu zuen, baina klask. Txanda. Marraren gaina joan da pilota hoi. Bost eta sortzi. Seigarrena ere, 6 eta sortzi, kasu, 2 puntu bakarrik, finitzeko, bai berdintzeko. Usanek denbora gehiago hartzen du, hartza hartzeko untsa, importanta da. Azken biak baitituzte horiek. Usan botean eskuineko paretaikin, itzulian, bai untsa eraman Iñakik. Batik, Jon entzat izanen da, eskuineko paretaikin, Osan hor da. Hor ere, ze gauza edera, baginakien, ipatuan nuen, berak behar zuela sinetxi eta sartu partida untan. Eta hor ere, erakutsi dauku zinez, Luis Kasik defentsan zela, benen defentsan izanik ere, biziki abiadura handia emandako pilota honi. Eta hor ditugu perdeak, Unai, 7 eta 8. Horai da mementoa pariatzeko. Ni berdentzat gehiago nuzten. Bai? Beraz horiak atzen ditut. Eta horien dako izanen da, azkena beraz, 9 eta 7 horientzat, puntu bat falta dakote bakarrik ere maiteko finala tipi hau. Jendeak txaluka, badakite azken puntua izaten aldela. Eta Iñaki botatzera tabian azken aldikotz partida hontan. Usan ezkerraz, aldi hontan luze botatu du, baina Jon hortzen. Kasu, Iñaki, baina Jonek txikitzen, kasu, bai, Usanek, ze puntua eman duena, biziki fiti baiten zen pilota, Eta hor ditugu, Zure berdeak, sinesten duzu berde horiek, Sinesten dut, bai. Sinesten duzu, 8 puntua, 8 eta 9, horretarazten hau zuet bakarrik puntu bat eskaz dakotena, beraz, bai berdintzeko, bai bukatzeko, 10 baita azken txanda hau. Kasu, Hau. Eta hala, hor dugut, azkena, 9 berdin, jendeak ere txaloka, azken berdinketa 2 izan zen, txanda hontan eta hor dugu azken puntua. Eta beraz, Usan abiatuko da botatzera, tartzen du behar denbora. Publikoa bero ere. Urguinan, abiatzen da botatzera, kasu hor. Eskuineko pareta. Jonek. Eta Jonek ezin ere eman. Bibazu, Unai, frogatu duzu, ezagutzen zinuztela lau pilotari horiek, eta Gibelian izanik ere perdeak bertan sinetzi duzu, arrazoinekin. Zenta nagusitu dira puntu tipi batez, beraz, Osan eta Kleman, 10 eta 9. Lehen mantxa galdua zuten hogoi eta hamika, bigarrena irabazia frangoa isi hogoi eta 9, eta hirugarrena, beraz, ere mandute. Biba hori, beraz, esken puntuak berriziko eskuitugu abiadura emikian, ez dakit, Osan kontenetaiki hurbitzen alko denez gutarat. Eskuituko dugu puntu horiek anartean. Eta goitarazten dut zuet, gero seginan eskituko dugu duela finala haundia ere, hemen urguinan beti iturbidea trinkete untarik. Final erdietako lau irabazdunekin. Eta liuntan ere, Iñaki Maleruski galtzaile joan larumatean bezala. Partida polita zen. Bai, emiki hasi da eger. Hastapenean, frango motean iduitzen zuen, punduak frango motzak, laburrak ziren. Eta gero, emeki sartu gira giroan gu ere, eta finitzeko bakarrik pundu tipi batez. Biba lau pilotari horiek, beraz, jandugu, beraz, okanen dugula horien ikusteko parada ondoko hastetan, bai munduko xapelketan, bai eta
hemen Euskal Herriko xapelgoan ondoko aste eta hilabetetan. Hala, eta gurekin dugu abiadura emikian beraz puntu horiek. Hala, eta horbilu zauku beraz Clement Kasen. Gutarat abiadura emikian ikusiko ditugu azken puntu horiek. Eta unat jinen gira, beraz unaiek utzi duena bere lekua irabazdunari. Clement Kasen, hala, mil esker hunat dinirik hoin fite. Bai, deusetaz. Hala, placer bada zure ikustea eta frango kontent, nolaz ez? Bai, bida hon bat zen. Hala, nekez hasi zilezte behar ba, lehen txandan? Bai, Bero da behar ba, beroarekin sofritu duzue? Bai, bero zen eta ez gira partidan txartu, ni, osan ongi zen, motela. Osan ere iduritzauku alere lehen txandan emeki gutiago sartu dela, behar ba final erdietan ez dakit impresio kandugu anitz sartu zela behar ba sobera eta hor lehen txandan alderantziz gutiago sartzen zen eta etzen bizki ikusten. Ez dakit nik entzut sobera senditu, ni bakarrik motela nintzen eta hola senditu dut. Orduan ez dugu punturik egin, falta hainitz eta ez ederrak. Azken txanda ere frango polita zen, plazer hartu dugu. Eta unaiek egeran zuetan sinesten zuen, Eta galtzean zuen dutelarik ere perdendako zen, errandako oa izela mementoa pariatzeko, beraz pario bat hartu du zuen gainean, perden gainean, eta horromuru arrazainukan du. Bai, gero badakigu sanek sake hon bat duela, orduan behar duelarik elkitzen du, eta hori egin du. Hala, mil esker handi bat erranen dautzugu haunat etorririk, beraz zuetako ez da argentinarik izanen, ez da urrun pasatzu, bilan zu hemen egonen zira, eta beraz xapelketa prestatuko duzu ondoko astetan, beraz. Bai, begiratuko dugu. Hala, guk ere begiratuko dugu. Mil esker hasteko, oino goresmenak zuri Clement irabazirik, eta ondoko aste eta hilabete arte, beraz. Mil esker. Aio. Hala, gu hortan geritzen gira partida honen zat, eta berriz hori izanen gira, beraz, unaiekin partida nagusiaren segitzeko, urruñako finala handi honen segitzeko berantxako. Hala, mil esker eta laster arte! Proiektu, gertakari edo zerbitzu bati buruz komunikatu nahi duzu euskaraz? Hedabideak publizitate agentziak zure beharrei egokitzen zaizkien hainbat eskaintza proposatzen dizkizu. Ikusentzunezko eskaintza, seinudei bat Euskal Irratietan, edota spot animatu bat Kanal Dude telebistan. Paperezko eskaintza, iragarkia, egia edota Ipar Euskal Herriko hitzastekarietan. Eskaintza digitala, Baneja, Kanal Dude, Gazeta edo Iparraldeko hitza webguneetan. Zure mezua Ipar Euskal Herriko 80.000 pertsona baino gehiagori helaraziko diozu, bertako hedabideak sustengatuz. Gainera, zure mezua Hego Euskal Herrira ere zabalduko da. Elkarte, enpresa edo instituzio bat zara? Klik baten bidez ez hutsegin euskaraz komunikatzeko parada. Euskal Hedabideak zure zerbitzura.
Denok dakigu gure baratzeetan ongailu gisa erabiltzen alditugula hondakin biologikoak. Aldiz, hemengo bioenpresan beste manera batez beherabiltzen dituzte. Goazen haien gana ikustera nola egiten duten. Origin biogeat, heben egiten duguna duzu industrien hondarkinen, bio-hondarkinen valorizatzia. Eta hortako prozesu bat muntatu dugu, badugu lehenik hidrogaztia stabilizatzeko, eta geho usu pudra bat egiten dugu, behaz batugu hausgarriak erhautzen egiteko, eta geho hola baliatzeko ingrediente bezala. Biltzen ditugu gagardo hondarkinak, frutu hondarkinak ebai, eta zunbaitentako ebai zur hondarkinak, eta huk valorizatzen ditugu biomaterialetan. Eta frutuetan eskapatzen den hurra hidrogazten dugulaik, hua berriz biltzen ditugu ebai, eta frutuen urina behitu kosmetikan baliatzen. Hidrogazteko guk gu egiteko manea duzu hiutan 20 gradoen aldepin hidrogaztia, hola segur gututzu kalitate guzien begiatzia. Sagar hondarkinak tutzu, eta hoik baliatuko ditugu kosmetikan, ekstrakzio egiteko. Ordin ikusiko ditugu nula errautsa ekitzen den mekanikatik. Hala, kilo batzuk erabilteko prest kosmetikan. Gagar hondarkinak jabiltzen ditugu alimentazioan, bai kabalentako eta bai jententako. Ezartzen dugu mekanika hortan eta errauts bat egiten. Eta errauts horrek egiten zuk edo ina jententako, okintegientako, edo kabalentako fibraz eta proteinetan abeatsa den ingrediente bat. Gaur egun mundian ehuneko 30 produktitzen dugu eta urtukitzen. Eta urtukitzen den guzi horreki egiten dizu mundin aski jente guziek janhai aski kendezen. Behaz beti egiteko partez produkzione habo eta beti habo kontsumitzeko habo. Bergenik ez hobeki egin gutiago eki. Eta enpresek hoina edizio, behaz hondarkinen valorizazioan izigarri interesatuk dutzu, eta hortako guglekia hartu dizugu hortan barnen. Usten duzu produktu batzuk egiten dugunak, bai biomaterialetan, baso tradizionalak bezala, salbu ekologikoak dutzu. Aipatzen ginen irina okindegientzat, eta stut produktu berria, huntan espantza hanitz badizugu. Heben Euskal Herrin eta baita kabalzain hanitz eta laboi hanitz. Hoi kabaler emaiteko, sojaen partez adibidez partez jiteko, eta hebenko produktu batuk haitez ABH eta zirkular eta herriko produktu bat. Gentik hasten dutzu hori pentsatzen, ingu amenai pentsatzen. Mena hale oano aizago duzu garagardo baten saltzia, ez iz garagardoan hondarkinen saltzia. Mena guk uste dizugu innovazioan bidez eta gaiza hanitz egiten da haldela, eta hortan gutuzu interesatuik eta segur gutuzu badela merkatu bat eta luku bat hartzeko. Ordin, krisia denboetan eta gaitzago duzu beti, mena bardin borxatuik izan dutuzu gentik kambiatzia eta hondarkin hoien baliatzia. Ordin, hor gutuzu proposamen baten egiteko. Urruñan auzoko konpostagailu berri bat instalatu dugu, eta helburua zen hor
konpostagailua erabiltzaileei aurkeztea dena ongi ulertzeko eta gero erabiltzeko. Hemen da gure lehen konpostagailua kamietan, beti hainitz apartamentuak. Bio hondakinak emaiteko, pixkat iruditzen da zaila. Zenta diendeak ez dute ongi ezautzen nola den, eta dituzte kezkak. Bilta garbi ekin lana egiten dugu, posible da zure etxean eman zerbait, lurra balin baduzu, eta edo zure terrazan lombri komposter bat posible da ere. Eta hemen, 30 familiak ematen dituzte hondakinak. Badire 3 referente ongi dena emaiteko. Gure konpostagailuak kudeatzeko, astero erreferenteak etortzen dira orduan konpostagailua entretenitzera. Un médecin référent, c'est quelqu'un qui s'occupe un petit peu du compost et ça demande 10 minutes par semaine pour pouvoir remuer le compost régulièrement, quoi. Herritarrek olako zakarrontzi tipi bat dute. Eta orduan hemen kodigo bat ezarri behar da, idekitzeko. Idekitzen dute kutsa. Eta orduan hor barnean gure hondakin organikoak botatzen ditugu. Eta gero erreferenteak nahasten dituzte. J'ai proposé à des gens du même bâtiment que moi et c'est bien, ils sont tous venus pour participer à ça. C'est bien. Alors je vais essayer d'en parler à d'autres personnes pour essayer de motiver les gens. Herritarren implikazioa biziki importantea da, zenta haiek hautatzen dute behar ba konpostagailu bat instalatzea, haien auzoko komiteekin aipatzen dute proiektua edo haien sindikarekin ere, eta hola instalatzen alditugu beste konpostagailuak. Nahi genuke bertziak eman, bertzia auzoetan, edo hemen ere bada lekua bertze bat emaiteko. Orduan, herritarrek izena ematen aldute Bilta Garbin edo auzoko komitean. Importantea da konpostaketa egitea, zenta finalki gure lurra aberasteko idai osoan bat da. Hor adibidez, konpostagailu horrekin, komposta berrerabiltzen dugu, erabiltzaileak hartzen dute komposta, etxean loreentzat edo landareentzat erabiltzen aldute, eta gelditzen dena, Urruñako herriko etxeak erabiltzen aldu gure lurra elikatzeko. Leku berezi bat da, elgar egiteko, elgar mintzatzeko, harremanetan sartzeko, eta behar ba hemen ekologiaz mintzatzen algira elkarrekin. Ce serait bien d'avoir des composteurs comme ça pour la nature, ce serait pas mal. Maintenant, il faut que tout le monde y participe. C'est ça le plus important. Il faut motiver les gens et on va essayer de faire en sorte de motiver le plus de monde possible. Enetako borgeren aldia da diten izala Iguamendiaekin. Ene senarra herri da trailean, ne meke ailiniz. Mena bon, iziarreko plazera hartzen dugu, kurritzia, hola, ekipa magnifiko horrekin. Prenez du plaisir, balisage rando, balisage rando. Egoak Mendian est une association dont le but est de mettre en lien des coureurs et des randonneurs et des personnes en situation de handicap afin de faire des randonnées et des trails en montagne, des événements sportifs de manière générale dans la Joëlette que vous voyez là.
Goizuntan kurse dekret egiten du, espeletatik hasi gira eta gio joan gira Omondaren eta gio berriz espeleta joan gira. Gaiz da, goizuntan gaiz zen aminat, beho da. Donc il y a 2 joëlettes aujourd'hui, nous on est l'équipe de la randonnée, on fait le 15 km et il y a également une équipe sur le trail sur le 21 km. Sur la randonnée on accompagne Damien et sur le trail ils viennent de démarrer là et ils accompagnent le petit Ayour. Comment tu l'as vécu Bien. Ok. Chouette. Le groupe, il est sympa? Oui, il est top. Guen plazera da, jentiak handikapedienak, ikustia erriz, kantatzen guekin, denak laguntzen dugu, tiatzen, pusatzen, beti plazer dugu denak elgarrekin izaitia. Ça s'est super bien passé, là c'était quand même la première partie, c'était que de la grimpette, mais là après la pause pique-nique, je pense que tout le monde est requinqué et prêt à repartir. Arratsaldeon hemen gira berriz Urruñan, hogei lotzen balima zirezte guri, iturbide trinketean, beraz pilotarekin biztan dena trinket duntan, eta enekin ostian bezala, Unai Teletxea, berriz ere arratsaldeon zuri. Arratsaldeon. Eta orain behien dauku, finala haundiaren segitzeko ostian finala tipia balima zen pestenkari, aldiuntan finala haundia dugu. Bai, hori da bai. Hala, beraz, hor balima zinezten gurekin finala erdietan ere pilotari horiek bizten da ikusiak dituzuela, zenta irabazunak izanen baitira, normalen bezana. Eta hor, beraz, bi ekipa ukanen ditugu, beraz, nor ukanen dugu lehian hor Unai? Gorriz aurrean badugu Iban Pol Ortiz, Baionako jokalaria. Preselekzionatu izan da Frantziako ekiparekin, mundialeko txapelketaren zat. Ez da joanen? Ez, moroski. Gero atzean badugu Andoni Kasterra, 22 urtekoa, Baionan jolasten da ere, eta bera selekzionatua da mundialentzat. Beraz, Andoni Kasterra lunetekin, begilagunekin mementuan buru gainean, beren soinan eman dituena biztan dena. Eta antzu tipi bat eranten albani bada, zenta elgarrekin laguna dira elkartean, biak Baionakoa dira. Bai, hori da, bai. Beraz, erraitenan genuke elgar ezagutzen dutela barkatu. Gero akusez badugu Xanti Ugalde, Hauina mendin jolasten dena, da Iruñako kluba. Hala, beraz, eskuineko aldean, mutiko biro laburrenekin duena, Xanti. Bai, eta selekzionatua da Espainiako selekzioarekin Argentinarenko munduko txapelketaren zat. Zinez mutiko indartsua eta abiadura handia maiten duena. Bai, eskertia gainera hor duen. Bai, final erdietan zinez bere burua intzinean eman du eta ikusi dugu min egiten alduela. Eta bere ekin hariko da? Teo Izarral, Urruñako jokalaria. 18 urte ditu. Barkatu elektrika mostura tipi bat izan da, ben hor dira zuzenean. Eta epaila. Eta epailea Sebastien Moncada, Baionako jokalari ezaguna.
Hala, eta lehen botea izanen da, beraz? Gorrientzat. Gorrientzat, Bai. eta beraz bereziki Iban Pol Ortiz botean izanen da. Hala, pilotari gazteak ateratuko dira eta utziko dute lekua beraz pilotari nagusi horieri, lau pilotarieri. Horretaraziko dugu espalimazin ezten gurekin hirugarren lekua joan dutela beraz Oxan Altzuet Perugorriak eta Kleman Kasainek nagusituz hiru txandetan Iñaki Garrala eta Jon Lafargi. Beraz, lehen mantxa galdu zuten Hogoi eta Ameka, bigarrenera irabazi dute Frango Erreski Hogoi eta Bederatzi, eta hirugarrena tinko izan da, zenta pundu bakarrik izan da bien artean, eta horon buru, beraz, Oxan eta Kleman nagusitu dira, beraz, hirugarren lekuarentzat. Hala, hori zen, beraz, finala tipia, baina orain finala haundirat dinen gira, eta beraz, gorriak botean. Hala, beraz, nola pastu dira final erdiak. Gorriak nagusitu dira bi mantxetan, beraz, Hogoi eta Hamazazpi eta Hogoi eta Hemezortzi Iñaki Garrala eta Jon Lafargen kontra nagusitu ziren. Eta hatik arrosak hiek hiru mantxetan izan dira. Oxan eta Kleman kontra bai. Bai, nagusitu dira hiru mantxetan, lehen mantxa irabazi dute Hogoi eta Hemeretzi, tinko, bigarrena galdu dute Hogoi eta Hamar eta hiruagena, beraz, irabazi dute, beraz, hundarat jiteko finala hondiuntarat, Hamar eta sei. Hala, eta lehen botea, beraz, gorrientzat, Iban Ortiz botean. Hala, ikusiko lau pilotariek zera kusten txiko daukuten. Erreten ginuen bezala, Xanti Waldek zinez final erdietan ikusi duela, erakutsi duela anitz gauza eder. Ikusiko egun nola izanen den. Aipatu dugu ustean ere, beti beru da. Ez eta, iruna piskat heldu daukun eta berotasuna joiten den, baina alere beru egin du eta barneotan oino frango beru da. Eta errandauku, ostean ere gurekin zen Kleman Kasainek sofritutu dutela beroarekin. Handiuntan ikusiko finala handiuntarat. Eta beraz, abiatuak dira. Eta beraz, lehen berdinketa dugu bi pilotarien artean, bat berdin. Hala, publikoare hemen dugu, ala bainan Urruñako pestak baititugu. Zomait egunez, beraz, bada publikoa pilotazalea biztan dena Urruñan eta bereziki sarearen ikusteko eta gazte horien ikusteko. Bere gain hartzen duen, bi pilota eman ditu hor, atik hor. Ezin du eraman alizan Xantik, hor ere erakutsi dauku nahikeriarekin sartzen dela finala untarat. Eta pentsatzen dut, nahi, oino ikusiko dugula finala untan. Bere burua intzinen eman duela. Behen artean, gurri izanen da bigarren pondua, Iban eta Andonirentzat, biga eta bat. Kasu. Itzulian Xantirentzat hau ere. Andoni kuntsara maiten. Txasko eramaiten. Eta bigarren berdinketa. Bipundutan. Eta kutora segituko dutenez. Polita hori. Polita. Eta pumpasarea eta Ibanek ezin du ere man. Ezin du kendu pilota. Gestu polita erakutsi duena. Frango espektakulara. Pilota edera ukanen du Xantika. Gozoa, ez dakit, autu borena zenez. Jeneta izan da pareta eskerreko morroaikin ere. Eta berriz ere, arrosa izanen da hiruaren pondua. Hiru eta bi. Xanti eta Teorentzat. Eskuineko paretaikin, untsa bildu Andoni Kastera. Andoni Kastera
2 urte, zaharrena erraiten albanima da finala untan, baina aurten izan dena lehen mailako finalista Frantzian, lehen mailan biztan dena, eskualegian ere, eskualegiko xapelketan ere finalista izan da. Eta, baduela, badu deia palmarez polit bat Andoni Castera Baionarrak. Eta nartean, ubelak ditugu aintzinean, 4 eta 2. Baina euski, ezin du eleman pilotoi Teo Usarralde lurrean gelditu baita. Eta gorriak berriz horbiltzen ari, 3 eta 4. Bistan da partida hau ere aintzinekoa bezala, 2 txandetan izan dela 20etan, eta beharrez, 3. bat izan dela 10etan. Iban Botian, itzulian biltzen Teo Usarraldek. Sartzen da Xanti pilota horretan, nekeziak ukanen ditu Andonik pilota horren amaiteko, bai. Ez da mugura ino helu. Eta arrosa izanen da, edo ubela. 5. aldikotz. 5 eta 3. Andoni Castera irudian ikusten zinutena, eta hau dugu beraz Teo. Antzinatzen da Andoni pilota horren hartzeko. Lehuntan Ibanek bere gain hartzen. Kasu Xanti, eskuineko mugoaikin. Lehuntan Teorentzat izanen da. Ezkerra zartu hartzen, bai. Ez du, autu berena egin behar bada Teok pilota horretan. Eta beraz, gorri izanen da, gorriak beti hor, eta puntu batetan dira bakarrik, 4 eta 5. Ez dukan denbora eskuzaldatzeko hori ustez. Iban abiatzen da botatzera eta Xuxen itzulian hartu beharko Teok pilota hori. Andoni urain bera ere itzulian, bai, untxar bana. Kasu defentsan kurriak. Sartu Andoni aldiuntan. Zanda, maila goratu dela, puntuak luzeago ditugu hasteko, partida hastapen untan urai, Bai. Kasu, eskina, behinan segitzen du boteak, puntuak ez da segitzen baina hau batik. Zuzenian sartu da Teoren pilota hoi. Beraz, gorri izanen da, eta berdinketa berri bat, 3. lehen txanda untan, lehena batetan izan zen, 2. 2etan, eta 3. beraz, 5etan, 5 berdin. Pariuak libro, ostiaruntza hautatu duzu zure ekipa, aliuntan horrenako eman zinezake. Arrosak nustez. Arrosak aliuntan? Bai. Segituko dugu urbeletik. Polita. Polita hor Teokekin egin duena, eta Ibanek ezin du eman pilota hoi, ala abiatura emiken ikusiko dugu egin duena. Leuntan, ara, ezkin motza, eta Ibanek ezin honeatu bote hoi, puntu hoi, pilota hoi barkatu. Kasu, aldiuntan bai ukandu Ibanek. Segitzen da. Puntuak luzeago dira, irauten dute. Gibelka, kasu, eta ez. Duda ukandu, aintzinetik hartu behar zuen ez edo muguaren ondotik, deliberatu du gero hartzea. Ez dakit hori izenez autu brena, dena den ez da heldu. Ez da heldu eta ubelak edo arrosak aintzinean. 7. puntuaren zat, 7 eta 5, lehen txandan dugu, Urruñako finala hontan.
Eta Xanti Ualde joanen da botatzerat. Nafartaga da hori da? Bai, Iruñakoa bai. Iruñako pilotaria. Andoni Kastera itzulian, bai, arribatzen da kasu Xantik zer egiten du ezkerraz. Abiadura, baina ateratzen dakote, aliuntan Gibel emaiten du eskuineko paretaikin, eta heltzen da berriti moturat. Hirugarren niko atzoino, tematzen da, eta Domaia, menxikoa dute alere gorriak defentsan sartu dira. Hiru aldiz atakatu du Xantik, baina aliuntan ez du xantzarik ukan. Bai, gero hartzu zunan asko atzetik, ez zintzara izan eskimotzean hori da arazoa gero. Hori eskimotzen josten badira, ni ustez Xanti Ualdek eskat gaizki ez du askotan lortuko ni ustez. Ados. Leuntan usten du pilota pasatzera Teorentzat, eta Teok segidan kokatzen zuzenean sarerat. Eta horrek egan nahi du, berdinketa berri bat badugula zazpietan. Partidako laugarrena, zazpi berdin beraz. Hala, pundu luzeagoak erraiten ginuen. Joko ere frango horrekatua bi ekipen artean. Maitzaren aldetik ere. Kantoia, baina ateratu da pilota hoi eta segitzen du punduak. Su hoino abiadura emikia handia emaiten duena Xantik. Ez du lortzen eskimotza. Zinez, gainetik hartzen duelarik minik egiten du alere. Abiadura ez du beti pundua lortzen, baina abiadura bederen emaiten du. Ez da beti seristatua, entzatzen da sartzera punduen egiten dut, baina Mariuskin harta apena honetan hasteko ez da seristatua. Eta gorriak ditugu aintzinean. Bai hartu beti Gibelian balimaziren lehen txanda honetan, alde honetan aintzinean pasatzen dira lehen alikotz. Pundu tipi batez, 8 eta 7. Gasu eta pumpasare. Maite du baitu kolegitzen. Hauntza lortu du. Eta berdinketa berri bat 8etan dugu. 8 berdin. Beadura haundia eman duena pilota hori lehertu da. Eta Andoni Kastera ezin du ere man ahal izan. Eta beraz, Ubel izanen da puntu hau, 9 eta 8. Xanti botatzerat berriz ezkeraz, aliuntan txusen. Kasu hori Xantirentzat, pumpasare bena ez da sartu. Domaia. Iban hortzen, untsa bazuen pilota, behinan Mariuski xaretik eskapatu dako. Eskat goizegi berbarxi. Abiatura emiken ikusiko dugu, untsa zen anta, behinan ezin du ere man, estu egin du, behin pilota Gibilan gelditu da, mugura eta heldu gabe. Hamarretan dira, lehen hamarkada egina Ubelentzat eta Xantirentzat irudian duzuena. Lehen hamarkada pasatua lehen txanda untan. Andoni Gibilat igorri Teori eta Teok pilotai ezin ere eman. Eta gorriak berriz hor ditugu pundu batean. 9 eta 10. Iban hor zuen aintzinean abiatuko dena botatzerat. Entxantzeko berdintzerat 10etan berdin. Usten dut pasatzerat pilota hoi Andonirentzat. Aintzinean zen, pilotaren gainean zen, baina ezin du eman ahal izan. Eta ez da berdintzegirik izanen beraz 10etan. 11 joan baitira josak, 11 eta 9. Gorriak amor eman behar pilota pundu untan.
Kasu botea, baina airetik hartu du Andonik ez usteko pumpatzerat. Itzulian Andoniko ino untxara maiten. Xantik guzten du Teo sartzerat. Aldiuntan ere, Teo emanen du. Kasu, bai, haintzin untxa bildu Andonik. Defentsan Iban. Aldiuntan kausitu du. Bai. Bazuen bultea bat eskatzen zuela. Bai. Eta untxa mehizitu du Xantik. Bere horretan da, hamabi garen puntu hau. Biadura emekian ikusiko dugu, untxa kausitu duela. Eskuineko eskin motzarekin. Eta pilota joan da lehertzera eta azpiko suko hortarat, ezkerreko paretan. Andonik Aztega defentsan. Kasu Xantik, gainetik hartzen duelarik. Pozoia da, gainetik hartzen duelarik. Bai, ez deus egin gero. Kotzen denan eskin motza hor. Minik egiten du, hasta penean ez da beti salistatu izan, bere erritmoa hartu du eduriz. Bai. Eta final erdietako erritmo bortitzua. Eta gorriek maleuski sofritzen dute eta silotipi bat egin dute. Sortzi berdin balima ziren, aldiuntan arrosak aintzina joan dira, 13 eta 9. Berriz xake bat. Xake bat, 14 beraz. Diferentzia egin dute hor arrosek, ari dute partidaren haina hartzen. Eta gorriak penan hor Andonik Aztegarekin bereziki. Andonik egiten untsa eramaiteko pilota hoi, pilota edera ukanen duteok, ezen edera horan buru. Bai. Eta ez da sarera joan, beti biziga. Aliuntan untsa bildu du Ibanek. Baina defentsan gorriak, defentsan oino Andoni bezala. Lurreat botatu behar, baina ez da aski izan, eta berriz arrosa izan da puntu hau. 6 garen aldikotz. 5 garen aldikotz ez. Hori da ez, 5 uste dut. Bai. 5 eta 9. Atik ziloa egina dute Pausa bat adorba ez. Bai. Pausa bat irudiz. Sarea irraiten ginoen bizi-bizia zela hemen Urruñan. Aipatu dugu munduko xapelketak, aipatu ditugu ere Frantziako eta Eskualeriko xapelketak izan zirenak neguuntan. Baina bada beste xapelketarik ere urtean zehar sarean hemen gendi. Bai, bada Utsailan, bada Azparneko Mastera, bai. Utsaileko bakantzetan egiten dena usu? Hori da, bai. Bada gazteen partea eta handien partea. Gazteetan hartzituzte usu 19 urte inguruko jokalariak, edo piskat gutxio. Eta gero badugu udan Baionako Open torneoa. Eta hor da gehiago 22 urte baino gutxiagoko gazteak eta gero bada beste parte bat handiekin bai. Eta hori udan da gehiago? Bai. Eta udauntan ere gertatu da, jokatu da? Ez, ukan dute arazo bat trinketearekin uste dut. Eta orduan reportatu dute urri bukaeran, urriko bakantzetan. Ados. Eta ez da gertatuko xapelkoarekin batean? Ez da gutegi aldean, aldetik? Ez dakit, ni ustez zulo bat ukango denean egingo dute. Bakantza denboran behar partida ofizial gutxiago da eta orduan dukatzen alko dute. Bakantza denboran egingo dute seguraski haste denboran, dibidez haste arte edo ostegunetan ez egiteko partidekin batera. Hala, beraz, sareko egutegia presentatua hemen Unaiekin. Baina untsa ezagutzen duena xapelketa hau eta disiplina hau. Eta anartean, arrosek aintzina dute beti. Naiz eta hor gorriek puntu bat egin dute. Hamargarrena, lehen hamarkada betea horientzat, baina arrosak aintzina joan dira 15etarat. Kasu ez da. Sareat txartu, Andonik untxara maitean, Kasu Xantik zer egiten du, gainetik hartzen duelarik. Untxara eman diuntan Ibanek. Bai. Xantik gainetik oino.
Hainuntan ez duk hausitu. Hainuntan txartzen da, hor gehiago defentsan da. Bai. Ibane ikusten du pasatzerat, Xanti ikusten du pilota pasatzerat Teorentzat. Bi aldiz ukan dute Xiroa, baina Xiroa tapatua baita, lako efetu motel bat emaiten du, ukutua baita taularekin. Eskat moteltzen du, bai. Moteltzen du, eta hor, izan da. Ubelen alde, 16. Pundua ahola egin baitute. Eta Andoni Kastera penan, maleruski, ikusten duzen bezala, 16 eta 10. Bai, sakean puntu bat. Sake bat segidan. Jokatzen dira punduak, kasu-kasu, gorrientzat. Eta zure parigua, mementoan, untxa lortu duzu zen, eta arrosak aintzinen ditugu. Beraz, untxa senditu duzu. Gusiko nola segituko den, eta berriz Xanti botean. Kasu, Xanti ikusten du pasatzerat, Teorentzat pilota hoi. Andoni Kastera ezkerraz. Bai, polita. Eta ezkilmuntza untxa baliatu duena eta Ibanek ezin duena ere eman maleruski. Eta lehen txanda, ari hurbiltzen Ubelentzat, 18 pundu baitituzte. 2 pundu ono, uren maiteko. Apeatzen da botatzerat, Xanti beraz, gainetik beti. Min egiten du, ezin ez gainetik hartzen dolarik. Indar asko badu bai, eta gainera ezkertziaren efektua irekin. Hor ere, gozo-gozoa emaiten ikusia zuen zilua bazela hor, ezkerreko alde hortan sarean, eta gozo-gozoa eskuineko paretaikin eman du, eta pumpasarerat joan da, sartzerat pilota hoi. Eta azken pundua dugu lehen txanda untan nunai. 19 eta 10. Jostatzen dira entzin hortan, iduriz, baina segitzen du punduak kalere, kasu bai defentsa ona Teorentza, baina ez da helduko. Ez da helduko eta 11. Pundua egiten dute gorriek, 11 eta beti 19 Arrosentzat. Entzin hortan lehiatu dira biak hortzerat pundua, baina ez da horakorik gertatu. Eta hor, Teoren pilota ez dena heldu muguraino. Horre, ze pilota hartu duena, eta horre joan da kokatzerat pumpasarerat. Eta lehen txanda dute beraz Ubelek. Frango reskial ere, gaiten ahala, zinez dominatu dute lehen txanda hau. Izan dira somin berdinketa batetan, bietan, bostetan, eta azken berdinketa 8etan. Eta gero ziloa egin dute. Eta horren buru, sortzi berdin zirarik, eta joan dira nagusitzera, eta hogoi eta 11, beraz, partziala bat egin dute, hor, hamabi eta 3. Deskarta egin dutena, eta beraz, zure parioa, mementoan, untxa pasatzen da. Bai, horrein goz bai. Bruno Driole ere, Bruno da. Hor da, Moncada hor. Bai. Bazterren hor. Bai, Bazterren bai. Driole beraz aholku emaiten lau pilotari gazte hori edo bere elkarteko pilotarieri. Eta hasiko dira beraz bigarren txanda hontan lau pilotariak. Teo Txurralen huts bat ikusi duzue. Aipatu dugu sareko sasoia. Egan behar da, nagusiki ari dela sasoian gehiago neguan. Bai.
eta usu udan ari direla joko garbian sartuko pilotariak. Bai. Elkarteak aipatu duzu ere, ejan dugu hemen Urruñan biztan da sare eskola importanta bat dela. Azparnen ere egiten dute turnua eta han ere jokolari handan bat bada. Bestenez, zuen dira elkarte nagusiak eskolegian hemen? Bai honan jokolariak bat dira ere, Iruran ere da Donostialdean. Eta Irurako elkartekok parte hartzen dute eskolegiko xapelketan? Bai. Hemen? Bai. Eta Iruñakoak ere bai egin dute tratu bat eta bai, egin dute iparaldeko xapelketa. Atik ez dute parte hartzen al Frantziako xapelketan pentsa dut? Ez. Eta Irurakoak ere ez. Hala, sarearen egoera, zer gaiten ahala jokolariak betiko puru bertsua da, badakizu daturik edo... Uste dut txikiak asko hasten dira saren, 12 urte inguru, Urruñan asko hasten direla txiki, eta gero handituz asko gelitzen dute rugbia edo futbola jolasteko. Arazoak zer dira zauriak egertatzen aldira, eskuaren aldetik, espaldaren aldetik behar bada? Espaldan bai nik ukandut deia piskat arazo bat, da bai gehienik espaldak, eta bai, espaldak. Hala, beraz, eta berrezen ginen gira, beraz, zuzenerat bigarren txanda hontarat, horretaraziz, beraz, ikusten duzuen bezala, Arjosek joan dutela lehen txanda hori, Xanti Ualdekin eta Teo Usagalerekin. Hogoi eta Hameka eman dute, beraz, lehen txanda hau. Eta orain, lehen berdingeta egiten dute lau pilotariek batetan bigarren txanda hontan. Hogoi, jokatuko dena, Iban Ortiz botean. Untxasko eman duena, liuntan Andonik Azterrak. Hala, badaki behar duela atxurutuk itxanda hau ereman. Eta gogoa hondirekin sartzen dela, beraz, bigarren txanda hontan. Gehiago atakatuz eta gehiago punduen bila besten dena. Bi eta bat beraz, gorrien alde. Untxa Iban pilota horren. Jonathan biltzerat, baina gero Maleruski kokatu du zuzenean txarean. Beraz, horrekan nahi du. Beste berdinketa bat dugura bietan, bi berdin, lau pilotarien artean. Ikusten duzu beraz, nera kokatzerat segidan lehen txare horretan, pilota hoi. Xanti, ahulku sekan. Pilotarien importantzia, behar pilota alatu dute? Ez ekitz, behar bai. Betzen da botatzera taliuntan Xanti beraz, beti gainetik, min egiten du bote horrek. Iban sartzen da pilota horretan. Itzulian Andonirentzat, bai, untxara maiten. Xanti, goaitatu du pumpea eta untxasko ere man. Teo ere bere laguna txalutzen duena, zinez preziatzen duena puntu hoi, gu bezala. Eta aintzina hartzen dutena, beraz, Arrosek, puntu tipi bat balimada ere, 3 eta 2. Defentsan, ahaluen bezala Andoni, mementoan atxikitzen. Hau atik, ez da helduko muguraino eta Arrosa izanen da. 4 eta 1. 4 eta 2 barkatu. Bai. Abiadura gehiago Arrosan alde da. Bai. Ez da dudadik, bada mait bat, bada oska bat bien artean, eta abiadura handiena sustut Xantirekin, bai finalerdian, bai finalean horre gainetik hartzen du, eta zinez anteila hartzen du botetik berean. Badaki defentsan akusten du, gibelera temaitean Andonik.
Baina, hor, Teok... Bai, utxe egin du, bai. Teok falta egin du. Eta gorriak berriz egoiten partida hontan. Pundu batetan dira bakarrik. Teok, pilota hoi ezin duela ere eman itzulian. Beraz, iban joanen da botatzerat. 3 eta 4. Sarean, bai. Sarean hartu du. Airetik hartu du Xantik, baina joan da kokatzerat segidan asarerat eta 3 garden berdinketa bigarren txanda hontan, 4 berdin. Hala, publikoa txaluka normalden bezala. Hore etzen ugun, Kondute bero, baina ateratu da. Eta hori, Teoko utxe egiten pilota bai. Komunikazio horren ustez falta. Arrazen zu, biak hortziren eta ez dira mintzatu. Ez aski elgarri. Eta beraz, gurriak aintzinean, 5 eta 4. Sobera bera hor uste dut. Falta erdizen ez dut ikusi gara. Ez, Teok falta egin du. Ados. 6 garen pundua beraz gorrientzat 6 eta 4. Pilotatzara hor Teok rentzat benen untsa bildu du alere. Hore frango gibel da, ez zen urgun kumpasonetik benen zasartu. Ula. Bai. Ez du untsa irakurtu maleruski pilotaren bidea eta beraz gorriek egin dute pundu berrik bat 7garrena. Biadura emiken ikusiko dugu hori. Jestu eder bat Xantiren aldetik, punduak segitzen du. Zer galdu dute hor? Zapata uste dut bai. Zapeta? Bai, untzuntzik da, arrazoin duzu. Teok galdu du, bai, ala. Berriz lotzen ari da bere soka. Sarea gertatzen ala lurreat ustea, baina zapeta galtzea ere ez da usu, Ez haitinez gertatu hor nire ustez. Sarea gertatzen ala. Bai, sarea bai. Eta egan behar da, sekuran usten baduzu lurreat, biltzen alduzu berriz. Eta jokoa segitzen bai hori da bai. Ez da baita ezpada, punduak gelditzen usten baduzu. Hale, gorriak aintzien ditugu 7 eta 3. Ikusten duzuen bezala, lehen txanda galdu dute. Abiadura emaiten duena oino Xantik, aliuntan usten du pasatzera eta beretzako izanen da aluen bezala uneat, kasu pilota edera ibanentzat. Sarea buruz, behen Xanti hor defentsan, Andoni aliuntan horbitzen aintzin hortarat. Xanti, untxara maitean pumpasore, baina untxa defentsan oino iban. Pundu edera hor unai, Eta hor da, Andoni. Giberatelu iban. Eta horren buru ebe Xantik maleruskia falta egin du. Hala, pundu edera, txaloak. Zinez, pundu, ez dakit, partidako munda, nik ere ala ganezakea. Hala, abiadura emeki bat mesitzen duena. Eta maleruski, Xanti ualde lurrean finitzen du azken puntu hontan. Bai. Xanti aholku galde egiten. Gaizki abiatua dira bigarren txanda hontan ubelak. Bai. 4 puntuz galtzen dute. Ez da makurra hondia, baina beti hobeta antziniko okaitea giberetik baino, Bai. Kasu, bai. Nena lehertzerat sareat zuzenean eta pundu berri bat gurrientzat, hor dira gurriak.
Txekitzen dute defentsan eta puntuak ere behelu dira, emeki, eta horren burua intzinan dira. Kasu hau, bai, eskumitaldean da. Eta hor, Teok Maleruski, Magaren gainean ere maiten pilota hoi. Pausa uste dut. Pausa bat hartu dute, pentsatzekoa da, solaze, ubelek hartu dutela pausa hau. Sofritzen dute, 4 berdin ziren, eta hor, 6 puntu egin dute segidan. Bai, gurriek, beraz, 10 eta 4 joan dira. Epaileak erakusten duen bezala, beraz, pausa bat hartuko dute 4 pilotariek. Xanti eta Teok entxeratuko dira, itzularaztea txanda hau. Ez jokatzeko 3. txanda bat, baina bigarrenean berean mozteko partida hau eta finala hau. Bai. Saribanek eta izanen da ondotik, ez duguna segituko luza izanen baita, baina egan behar da, xapelketa hau untsa saristatua dela. Urruñako elkarteak zinez, emaiten du zinez importantzia saristatzeko pilotari guztiak. Eta usu behainitz pilotari joiten dira untsa besoak kargaturik. Bai, hori da bai. Pundu horietan ikusi ditugun pundu berenak, Xantirekin bereziki gainetik hartzen duelarik. Naiz eta hor, gurriak ditugun aintzinean eta zuzenera telu gira. 10 eta 4 beraz gurrientzat bigarren txanda hontan. Pilotatzara hor, andorintzat gibera telu zen eta ezin du eman ahal izan. Bosgarren pundua, ubelentzat. Horiz, pausak horrekin dakote, eta lehen pundua berendako izanen da, lehen abederen. Xantik ezin du bidu aldizan. Andoni Kastekak, etzulian gibererat, Teo Usugalea ez da helu bere pilota hoi. Eta beraz, gorri izanen da, 11 garen aldikotz. 11 eta 5. Iban botean. Xuxen, airetik lotzen Xanti. Oino ere. Abiadura iniz. Eraztuko gorriek nahi badute zinez txiki beren antzua eta beren xantzaka txiki ez dute Xantiren gainean botatu behar eta behar dute giberela goioan. Nire ustez bai. 6 eta 11 mementoan gorriak aintzinean. Kasu Xanti, aliontan untsa maiten defentsan Ibanek. Domaia. Eta, Maioski bai. Domaia, erraiten duzu bezala hau nahi, zenta Teoren pilota hoi, maja unkitu baitu. Eta 12 pundua beraz, 12 eta 6. Ustean, punduak lehentxan mantxan behar bat luzeago zinen, eta gehiago joko bazen, hor... Berban ikatu albira edo... Bai, egia, zuka, erraiten duzuna. Eta hor, motzago dira punduak. Pundu berri bat, 13 botean Iban Ortizentzat, 13 eta 6. Sobera gogo jokorik gabe horren burua intzinean dira gorriak. Dute emesimendu, baina ez dira pundu eder heietarik egeran. Baina pilotan badakigu emaitza dela konda horren buru. Pilotan era kirolan. Andoni Kastera. Andoni oino ezkerreko murguaikin itzuli karazten pilota hoi. Eta pilota hoi eskapatu dakuna Iban Ortizi. Eta beraz
Ubelek edo Arrosek egin dute puntua 7. 7 eta 13. Xantik hartzen behar den denbora. Kasu, txemezela punpe handi bat eginen duenez gainetik hartzeko. Bai, gainetik hartu du oino. Pito edera du, ezkerraz. Hore, zinez, eskuin, denetara egiten da eta ezin bildua. Nahi duena egiten dugu pilotarekin. Pausa horrek honekin dako gote alere, berriz hartzen dute kuraia eta berriz heldu dira partida untan. 5 puntutan dira bakarrik. 8 eta 13. Falta erdio. Berriz botatzen rata abiatuko da Xanti ualde, sobera ezker eman du bote hoi. Ez dugu egan, baina xare zalek balimadakite ere bestendako eganen dugu, botea egiten da ezkerreko aletik. Bai, eskuin alderat. Eta eskuineko alderat, ikusten duzu nun baden epailea hor bada marra bat, behaz horko ezkerreko aletik jo egin behar da, eta lehen pumpea jo egin behar du eskuineko alderat. Zinketaren eskuineko alderat. Ale untsa lortu du Xantik bote hoi. Eta luzea uzten du itzulian Teoka. Falta. Kasu, Andoniren pilota joan da gaineko majaren alderat kokatzerat. Ez da kontent biztan dena Andoni, pentsatzeko handen bezala. Ikusten ditu Arrosak berriz urbiltzen. Nahiz eta sumit puntua entzuen hartuak zuzten. Beren puntu horiek ari dira urtzen. Elurra iguzkian bezala, egiten den bezala. Behatzi eta 13. Hor dira oino gurriak. Zinez, gestu edera egin duena hor, abiatu lehemiken ikusiko dugu. Untsasko. Eta Xantik ezin du eraman izan. Pilota hoi, joan dena kokatzerat, pumpasarerat, lehen txarea merean. Behatzi eta 14. Kasu hor. Bai. Untsasko menperatzen duena Xantik. Bai. Ikusi dugu indarrarekin badakiera aritzen, baina ez bakarrik. Bai, buruarekin ere. Buruarekin ere gaitzen zuen zela unai. Untsasko pausatu du hor. Behatu du duntziren beste bi pilotariak eta eskuineko aldean pausatu du. Eta hor ditugu haino, Arrosak 10 eta 14. Andoni kuntsa segitu pilota hoi. Ezik egin zinen da hor gibelgerat dimearko da. Piskat deustatu da entzin hortan behar ba, Xanti, soborakina behar ba, eta horon burua behar. Gurriak ere hor baitira, gurriak ere ari dira. Eta behaz gurrien dako izanen da pundu hau. Ez dira Xanti bezen espektakularak, baina punduako egiten dituzte. Eta horon burua entzinean dira. 15 eta 10. 5 pundu bakarrik berdintzeko txanda bat bako txantzat eta ukaiteko aukera 3. txandara joiteko. Eta segitzen dute. Atik, Arrosak 11 eta 15. Itzen baiten du, 2. txanda bukaera bat frango beroa hor, Bai. Kasu, Falta, bai. Ibanen pilota joan da eskuineko alderat kokatzerat, falta egin du. Eta Arrosak hor ditugu. Ongira montzuen, bai. Kasu, erraiten marima da. Beren gibilean dituzte. Senditzen dute gurriek
Ubelen presioa aldera gero eta azkarrago. Andoni Kastera ezkerraz. Teo Usarraldek egindu hautua aintzina joitea pilota horren bila eskuineko alderat, baina paretak jenatu du. Eta gero berantek izan gibera ditiko. Bai. Lehenago hautatu behar zuen. Bai. Hamasei eta hamabi. Lau pundu berdintzeko, lau pundu finitzeko. Eta bai, oino ikusi du untxasko jokoa Xantik, bazakien noat jo. Eta hamahiru garen pundua, hiru pundutan dira bakarriku belak. Bero izanen da, luze izanen dira, lau pundu horiek egiteko gorrientzat. Zinez, jo beharko dira borrokatzera eta puntara ino. Sinesten du oino Ibanek bezala. Kasu Xanti. Xarea joan entzela baina ez. Xantik ez du hainitzelako faltarik egin, baina hatik ez du lortu. Eskapatu zaio bai. Ikusiko dugu hor, abiadura emikian hor, gainik hartu du, baina Xantik ez du lortu alizan. Eta hamazazpitan ditugu beraz gorriak. Hamazazpi eta hamairu. Behar dukute atxiki gogor oino gorriak, oino hiru pundu. Ukaiteko dretsua azken txandara joiteko. Iban botean. Xuxen, airetik hartzen. Xantiko oino defentsan eta untxasko defentsan. Bai. Zinez, gestu edera hor erakutsi duena Xantik. Pilota horren ez bakarrik defentsan, baina joan da segidan kokatzerat berriz pumpa sarerat. Bai. Eta hor ditugu oino, arrosak. Eta Maleruski Ibanek ez du deus egin alizan, salbu pilota horren behatzera baizik sareat sartzen. Asu Andonik itzulian, antxora maiten. Andoni oino eskunaz aldiuntan. Kausitu du, eta sekundua. Xantik bere burua bota du. Azkarra balimada ere, badaki fisikoki ere bere burua defenditzen. Joko frango barreatua, labainan importantak dira pundu horiek, beraz denek beren ahalguziak emaiten dituzte, baina lehuntan Teok du falta egin. Teok du falta egin, hor ikusten duzuen bezala irudian. Eta hemerit sortzigaren pundua, ala erraiten ginuen punduak kario izanen zirela gorrientzat, eta hor ere frogatu daukute. Zinez, joan behar direla pundu horien txeka aldian bat, eta txanda hau, frango kario dela. Hemezortzi eta hamalau, haino bi egiteko. Bigarren, unen eramaiteko eta berdintzeko, txanda bat berdin. Untxasekitu du pilota Teok. Teo ino defentsan, untxa Andoni Kasterak. Hor nivela zinez goratu da unai, Bai. Kusten da, puntuak luzeago dira, teknikoki ere. Eta aliuntan arrosa izanen da. Arrosa izanen da, Ibanek ezin du eraman ahal izan. Bost, hor dituzte beti, beren ipurdian erraiten ahal balima da. Bai. Bost eta hemezortzi. Goizegi, bai.
Ez da erretxe, unai, ez bat ere ez. Mintzo giren hor, Tut xantirenak gainera, pausa hor ez, edo. Pausa bat hartu lukete. 18 eta 15 ikusten duzuen bezala. Xanti botean izanen da. Ez ubelek galdu dute lehen txanda. Publikoak ere hor dugu, segitzen finala handi hau. Urruñako pestan karietarat. Pesta girudea Urruñan egun. Zer da egitarauan? Zer da... Ertsukarra maiketan. Ura. Bai, eta... Talde zaharra da hori, ez da horrekoa? Bai. Ez duzu ezagutzen, zuk zure adin gaztearekin? Bai, ezagutzen duzu, bai? Bai. Hamazazpi urtetan behar duzu itzuli batekin? Itzuli bat gehiago ere? Bai. Abiadura emikian beraz, horiek eta dinen gira berriz segitzerat zuzenean finala handi hau 18 eta 15, edo 15 eta 18 bekiago erraiteko, zenta arrosak izanen dira botean berriz hastearekin. Azken berdinketa lauetan izan da. Eta gero gorriak joan dina aintzineat, baina arrosek atxikitzen dute defentsa eta beti hor ditugu. Xantik berriz hartu du pilota eta abiatuko da botatzerat. Aldiuntan, 15 aldikotz. Ea lortuko duten berdinketa bigarren txanda hontan, kusiko. Epaileak ikusten du denak presidela. Eta hori ikoen bagira. Xanti botean, xanti gualde. Eta xantik ezin duena ereman pilota hoi. Piskat gehiagia atzeratu da baina ustez. Beraz, 19garrena izanen da, 19garren eta azken pundua beraz gorrientzat. Bai. Berdintzeko txanda bat berdin. Eta xantik zinduna pilotoi berdin du. Eta hor dugu beraz berdinketa hogoi eta 15 bigarren mantxa hontan, txanda hontan. Eta beraz besartuko dira berriz taula azpi hortarat lau pilotariak pausaino baten hartzeko. Eta segidan egiten dute hirugarren eta azken txanda hau. Finalerdietan ere ikusi ginuen partida bat hiru mantxetan, ustean hirugarren mailak hirugarren lekuko partida ere jokatu da hiru mantxetan. Finala nagusi hau ere. Ostean finala tipia finitu da 9 eta 10. Ez dakitolako lehik gertatuko denez aldi honetan. Bai, espero. Sareak ez dugu aipatu, pilota aipatu dugu, baina sareak, pilotari bakotxak bere sareak baditu, edo elkarteak emaiten du behar pilota eskolakoek? Bai, elkarteak ematen ditu, eta gero poltsak egin behar ditugu jolastuz, zeren hasieran tinkoak dira, sareak. Eta gero geroztagia jolastuz, sakeak eskat moteragoak dira, orduan gehiago atxikitzen da pilota sarean. Eta sare batekin ari zira, deus ezagutzen, sasoi bat, somit sasoin, sarea betiz... Nire sarea horretzen du 2 sasoi baitu dara, irauten aldu
iruz palau sasoi. Haria ere ez duzu sekulan kanbiatu, beti Ez, hari berarekin bai. eta ez da demorarekin lasatzen edo Bai, gero poltsa... hausten dira, gero, denborarekin. Bai. Baina, bai, gero... Eta ora, nola gertatzen da, sare berri bat erosten duzu, edo Bai. bakarrik haria egiten duzu? Gehienetan edo eramaten duzu konpontzera, eta ora berriz bauzu poltsa deia. Edo erosten duzu berri bat, eta hor berriz dena inbar duzu poltsa, eta piskat luzea da, bai. Beno, sare bat egiten duzu bezala, sasoi bat baino gehiago irauten du, eta hor, sarea bezala, bi sasoi irauten du, eta luzeago ere. Bai. Pilotari batetik beste pilotari bat arte, sareak usu desberdinak dira, edo zu hartzen altzin ezake beste baten sarea, ala galdua zintazke? Ba, dependitzen du, adibidez nik maitu jorastea poltsa asko bat denean, eta batzuk ez dute asko maite poltsa asko denean, zen gero... Poltsa egan hauzu barnetasuna, sartzen delarik pilota barnetasuna, bai. Eta batzuk ez dute maite, zen gehiagi ezker joten da, eta ordo nahiago dute piskat tinkatuago denean sarean, bai, dependitzen du bakoitzaren zat, bai. Bakoitzak bere usaiak. Bai. Hala, Xarmanki, hori ikuspegi teknikoa beraz Unai Teletxearekin, biztan da sare pilotaria. Eta diren gira, zuzenean azken txanda untaratzen, eta finala haundi untan, beraz txanda bat berdin dira lau pilotariak, beraz ukanen dugu aukera, ukaiteko txanda bat 10 puntuetan azken bat, beraz, eta lehenean, lehen puntuan, beraz, Xanti eta Teo izanen dira puntu hunen irabazle. Bai. Hala, beti importanta da, biztan da, untsa hastea mantxa bat, txanda bat, bereziki azken hau. Hala, ikusiko zigogurik zigogotan sartzen diraen, batzutan ikusi dugu puntuak frango ederrak, beste atzu motzagoak ere. Bai. Tentsioa badelarik ikusten dugu maila ere igotzen dela. Bai. Hari, 1-0 beraz, Ubelentzat. Eta Xanti ualde abiatuko da botatzerat, beraz. Aliuntan itzulian Xantirentzat oino. Andoni Castera defentsan, Xanti ualde oino atakan. Iban Ortiz eskuiniko aldera eta Adomaia. Lehena eskuiniko aldera teman du, baina bigarren hau, baina eroski ez du normal izan. Eta asarri biztan dena, abiadura emikian ikusiko duzue hor. Beraz, 2-0. Arrosak aintzinean, azken txanda hontan. Xake hona, bai. Xake hona, eta pundua ere, Xantik egin duena, Xakez, 3-0. Bai, fite joten da hor. Fite joten da, beraz, zuk erraiten zinuena. Beharko dute segidan lotu, zenta fite joten da, bigarren txandaren azken punduak frango luzeak izan dira, tinkoak izan dira, beraz, pentsatzekoa da lau pilotariak ere frango akituak direla. Bai. Bero horrekin gainera, esku laguntzen. Andonik hor, ez da arrasakitua ere, gauza pilota eder bat egin du hor, eta lehen pundua egiten dute eta beren kondagailua desblokatzen dute gorkiek 1-3. Eta Iban abiatuko da, botatzerat beraz, orain berean. Iban defentsan, Xantik utzilu pilota pasatzerat. Bai, zaila hori. Bai, zaila egiten duzu bezala. Eta Ubelek segitzen beren aintzina. Laugarren puntua markatuz. Andoni Castera, behar duzu konzentraturik egon. Segidan. Sartu azken txanda untarat. Doble, bai, zeut. Bi punpekin ditu? Bai. Bai.
Bostetan gira dira, induri du hasia dela kasik, hasi berria dela azken txanda hau, baina deia erdietan dira, fiteio egiten da, kasu, Xanti alde botean oino bote tzar bat, untsa ere manduena alere Andonika. Andoni, Xanti baztertu da pilota horren usteko, baina Maleruski gorriek egin dute botea pundua. Biga eta bost, ale, entzun haute duriz, eta jatzartu dira punduan jen egiteko. Zure parioa errantzin nuen ubelan alde, ez naiz hori da, Bai. Mentan untxarxea dira alere, azken txanda hontan. Kasu, untxa segitu du Andonik pilota hoi. Itzulian Teorentzat. Untxa sartu da Xanti oino, entzin hortan. Aldeuntan Teok hartu du, baina segidan kokatzen txarerat. Eta gorriak, gari hobiltzen beti. Gezki hasiak ziren, bost eta bat gatzen bat zuten, bipundu segina dituzte, 3 dira, 3 eta bost. Sinesten dute beren txantzari oino. Bai. Pilota edera ukanen du hor. Teok. Teorentzat oino pumpetik. Kasu. Nekeziak, baina ere maiten ari Andonik pilota hoi. Eta entzin hortan Maleruski gorriek ezin bildu pilota hoi. Eta ubelek berriz aintzina hartuko dute, 6. Eta 3. Arrosak borrez botean. Urgunetik ginda, kasu, ez da minartu ara izan Andoni? Ez. Piti minartzen albaita holako pilota batekin. Baina ez, behar asutitu da. Eta arrosek egiten zinez pundu importante bat, horbiltzeko hamarretarat. 3 pundu bakarrik ere maiteko Urruñako xapelketa hau, 2025 ediziokoa. Andoni Kastegarekin, nekezian gorriak hor. Bai. Bigarren mantxa joan bali badute ere, hor 3. Gezkia bi atuak dira, 7 eta 3. Estu edera horrela kutsi daukuna oinu bai. Frango polita erreten duzu bezala, unai. Helu gira zuzenerat berriz. Itzulian Teorentzat, bai untsara maitaena. Bai. Oino, diferentzia egiten Xantik, gainetik hartuz. Eta bai, Ibanek bezala ikusten du, ai. Gezki joiten direla beren aferak, hala asarre, ikusten dugun bezala. Eta diferentzia haunditzen ari, eta garaipena urruntzen gorrientzat. Falta, bai. Hor ere, zinez pilota biziki abiadura handiarekin eman duena Xantik, aldi bat berriro. Eta ez parimadu pundua zuzenean ukan ere, Gibelian Teok Andonik falta egin du. Eta bederatzitan dugu, publikoak txalotzen azken pundua, 9 eta 3. Gaiten ginoen fite joiten zela, eta befite joan da. Bukatu da partida,
Eta beraz, badakigu aurtengo irabazdunen izena Urruñako xapelketa hontan. Beraz, Xanti Ualde eta Teo Usagalde izanen dira. Hala, 2025ko xapelunak, Xantik 21 urte. Bai. Eta Teok 18 gazte esago, hemen Urruñakoa ere. Bai. Eta pentsatzeko da untsa ospatuko duela hori zuekin txona zen, eh? Ni ustez, bai. Baduzu zerbait begistaturik gaurko? Ez, usko dugu. Hala, frango fiti joan da, Bai. Bigarren txanda frango tinkatua izan da, bi ekipen artean, eta hirugarrena orain buru biziki fiten joan da, eta entzak egan ez dela partidarik izan, baina joko gutiago egia. Bai. Xantik pilota asko. Pundu ederrenak bigarren txandan ikusi ditugu. Bai, hori da bai. Hala, hola pasatu da beraz finala hau, ez dakit gurekin ukain dugunez pilotari bat, behar ba Xanti, badakit partida haundiak egin dituela eta gauza ederrak erakutsi dituela bai finale erdian, bai egun ere eta placer bat izan liteke gurekin egiteko, badakit eskualduna dela, behar ba hurbilduko gutarik. Anartean txikituko ditugu beraz azken txandauntako pundu batzu. Hala, horretaraziz, beraz pilotari gazte horiek andana bat ikusiko ditugula ondoko egun eta astetan beraz Argentinan. Beraz Argentinan gertatu behar den munduko xapelketak, 23 urte petikako entzat, barkatu. Beaz, Venado Tuerto herrian, hori irailaren hamaseietik, Amalauetik ogeira. Amalauetik ogeira, susen erraiteko. Ondoko hastean berean hasiko dena, beraz, hor, eta bereziki Xanti Ualde hariko dena egungo irabazlea Espainiako selekzioaren zat. Eta ere hor izanen dena Andoni Castera hor Frantziako ekiparen zat hariko baita. Beraz berriz ukaren dute parada ukaiteko bat bestearen kontra behar bada ondoko egunetan. Segituko dugu ino minuta batez edo bi abiadura emikian pundu batzu. Eta araiz Xanti dinen dauku hunarat gurekin bihitzen erraiterat. Berak komentatzeko nola pastu den bai xapelketa hau, baita ere final hau biztan dena. Eta aipatzeko nola zez ondoko egunetako beraz munduko xapelketa jokatuko duena beraz Argentinan. Hala, eta aipatu bezala, jindauku Xanti, zuzenera teldu gira, irudian duzu, bibazu Xanti, azteko, bibazu, zinez zorionak, gu luriatu gira, gauza baia larun batean, baian hortzegunean barkatu, baita egun ere, zinez pilotari handi bat zira, eta abiadura handia emaiten zinuen partidari eta zure piloteri, beraz nola partu da zuretako xapelketa hau? Bueno, ongi, Teorekin batera uste dut pareja hona egin dugula. Elgarrek ezagutzen zinuten, ari zan azirezten elgarrekin? Hora irarte? Inoiz. Baina hasieratik ongi hasi ginen eta oso ongi bukatu dugu ere, bai. Abiadura handia emaiten duzuna, zinez bai finalerdietan egun ere ikusi dugu, gainetik hartzen duzularik, zinez zure pilota biziki fite egiten da. Bai, hori izan da nahi nuen egin eta batzutan atera zait, bai. Baduzu, aspaldidanik ari zira hola gainetik, beti zure gestua izan da hori? Bai. Hainiz landu duzu? Bai, beti gustatu zait frailera botatzera eta joan naiz gutxinaka praktikatzen eta orain ateratzen zait, bai. Egun parean zinuen Andoni Castera? Andoni Castera joan behar dena ere Argentinarat, Frantziako selekzioarekin, eta zuk ere arat joan behar zira ondoko egunetan, beraz? Bai, Andonik asko jokatzen du, kriston abiadura ematen dio, eta
oso zaila izan da beraren aurka jokatzea, baina guk nahi genuen egin aurrera botatzea zen, eta, bueno, lortu dugu. Ados. Beraz, ondoko egunetako programa, zoina noiz abian zirezte bera Argentinarat? Ostegunean joaten gara, lehenengo Madrilera eta gero Buenos Airesera, bai. Hala, xantza handi bat, milisker handi bat zerren hautzugu lehenik hunarat etorririk, goresmenak zuri, baita ere Teo Usagale, eta biga zirezte, biztan da, eta xantza hon ondoko egun eta astentzat, eta ondo pasa. Bai, milisker. Milisker handi bat xantiunarat etorririk, eta joan entzira bez sarien bilatzerat untsa mehesituak dituzunak. Milisker handi bat, beraz, hortan egonen gira hemengo xapelketaren zat, Urruñako xapelketa hunentzat, pazera izan da beti bezala hunat etortzea gazte horien ikusterat. Beraz, hortan egonen gira, ondoko hilabetetan ere biztan dena pilota izanen da Kanaluden dudarik gabe, bai Euskal Herriko batzordearekin, baita ere beste pilota partida batzuekin. Beraz, nik erraiten dautzuet ondoko hilabete eta aste arte, segi hola pilota segitzen, eta ondoko egunak arte, pasa gauan!